Egun ondan hoi, eskarrik asko bertaratzearen eta hasiko gara gaurko osoko bilkuragaz, bai. Lehenengoko puntua, 2024ko urriaren 25ko osoko bilkuraren akta onartzea. Baten batek badeko, zeo zer esatekorik? 2025ko lanpostuen zerrenda onartzea. Jon, mesedez? Egun guztioi. Toke araubidearen testu bateginaren 126. Artikuluak xedatzen duenez, funtzionarioentzat, lan kontratuko langileentzat eta behin-behineko langilentzat behar bezala sailkatutako lanpostu guztiak bildu beharko dire lanpostu zerrenda bate. Langile zerrenda hau aurrekontuekin bat onartu egingo da. Langile zerrenda honetaz antolakuntza batzordean informatu egin zen eta hau batez onartu zen. Orain berriz bozkatu beharko dugu. Hemen hau ere antolakuntza batzordean jada komentatu genuen, da espresoki RPT-an proposatzen dian aldaketa horiek aurrekontu plantillan gehitzea edo txertatzea eta bost postuei dagozkien aldaketak dira. Batzordean komentatu genuen eta etzegon egon ez delakorik. Laugarren puntua. Amorebita Etxanoko udalaren 2025ko aurrekontu orokorraren hasierako onespena. Miren, mesedez? Kaixo, egunon guztioi. Gaurko osoko bilkuran, azaroan 22an, gure udalerriaren hurrengo urteko garapena markatzen duen puntuetako bat daukagu. Udal aurrekontuaren eztabaida eta onarpena. Datozen hilabeteetako jarduerak arautzen dituen tresna. Lehenik eta behin eta bukaeran aztu aurretikan eskertu nahi dizuet era batera edo bestera 25ko aurrekontu proiektua egiten parte hartu dezuten pertsona guztiei eta aipamen berezia egin nahi dizuegu udal honetako kontu hartzailetza eta diruzaintza arloan osatzen duzuen lankide guztiei, Alex Leire buru bezala, baino guztiei mesedez eskerrik asko zabaldu. Orain bai, gaian sartuko gara. 2025 urterako, Amorebita Etxanoko udalak 23.835.000 eta 200 euroko aurrekontua dauka. Ekitaldi honetakoa, baino pixka bat txikiagoa, zehazki 1,27 bajuagoa. Baina horrek badu bere azalpena. Alde batetik, Bizkaiko Foru Aldundiaren ekarpenak murriztu egin dira, eta udalkutxatik datozen dirusarrerak ere murriztu egin dira. Neurri batean, mutualistei egindako ordainketen eraginez. Hala eta guztiz ere, Amorebita Etxanoko udalaren 25erako aurrekontua eskaintzen ditugun zerbitzu publikoen kalitateari eusteko eta udalerriaren garapena sustatzeko diseinatua dago. Horrela, azpiegiturak hobetzearen, lurralde kohesioaren eta herritarren parte hartzearen aldeko apustua eginez. Aurrekontu honekin, udalak Zornotzaren bizikalitatea hobetzeko duen konpromesua indartzen dugu. Amorebita Etxan hori etorkizun hobea emateko proiektu eraldatzaileetan arreta jarriz eta Zornotzar familiei laguntza emanez. Horiek baitira, udalerriaren garapen orekatu eta jasangarrirako funtsezko zutabeak. Aurrekontu proiektu honen garapenak jarduera ardatz nagusi batzuk ditu. Jarraian zerrendatuko ditudanak eta duela urtebete legegintzaldi honetarako onartutako agintaldi planean jasotako ekintzekin lerrokatuak daudenak. Bat, Amorebita Etxano bizitzeko herririk onena. Amorebita Etxano bizitzeko herririk onena izaten jarretzea nahi dugu eta horregatik gure udalerrirako proiektu eraldatzaileen aldeko apostua egiten dugu. Gure bizilagunentzako zerbitzuak hobetzeko jarduerak. Jarduera horien artean dago Urgozo kiroldegia eraikitzea. Gune horrek gure herriko elkarte sare zabala hartuko du, herritarrei zuzendutako ekimenak garatzeko. Transformatzaile bera izango da Carmen kalea Zornotzarrentzat berrurbanizatzea. Eta horregatik, eremua berrurbanizatzeko proiektua diseinatzen hasiko gara. Baita El Carmelos parkea sortzen ere.
udalerriaren erdigunean dagoen berdegune zabal bat. 2. Zornotzako familien bizikalitatea hobetzea. Familia zornotzarrak dira gure lehentasuna, eta ondorioz, gure bizilagunentzako bizikalitatea hobetzen dueten jarduerak burutuko ditugu. Entzun egiten diegu eta aurrekontu honen parte dira urtero egiten dizkiguten eskaerei esker. Horregatik, bide publikoak hobetzeko plan bat bultzatuko dugu. Hiri altzariak eta argiztapena egokitu, berritu eta isierako espazio berriak sortzeko. Abian jartzen ditugun 2 udal enplegu programaren eskutik. 3. Amorebieta Etxanoko lurralde kohesioa. Amorebieta Etxanoko lurralde kohesioa egitate bat da. Urtez urte egindako jarduerek hala erakusten dute, eta hori izango da jarraitu beharreko ildoa. Jauregizarra auzoaren berrurbanizazioa amaituz. Udako igerilekuen ondoan erabilera anitzeko gune bat jarriz. Urritxe berrurbanizatzeko proiektua eginez. Autokarabanentzako aparkalekua sortuz, eta Zezilia Gariartzagoitia kalea birmoldatzen. 4. Gure zerbitzuak etengabe hobetzea. Etengabeko hobekuntza da egunero lan egiten dugun tresnetako bat, eta 2025 ere hala izango da. Guri zerbitzu publikoen kalitateari eutsiko diegu. Publiko guztiei zuzendutako programekin eta Amorebieta Etxano osoan, hirigunean eta landaremuetan garatutakoekin. 5. Familia zornotzarrak. Familia zornotzarrak dira gure udalerriko bizitza artikulatzen dutenak. Udal aurrekontuaren erdia haietarako da. Zehazki, hiritartasuneko aurrekontuaren herena gizarte ekintzetara bideratuko da. Arlo horretako 3 eurotik bat familia zornotzarretara doa. Amorebieta Etxano bidezkoagoa eta kohesionatuagoa izateko helburu sendoarekin. 6. Erreferenteak kulturaren, kirolaren eta gizartearen eremuan. Amorebieta Etxano erreferente bat da kulturaren, kirolaren eta gizartearen esparruan. Eta horretarako programazio zabala garatzen dugu. Jarduera hori, udalerriko elkarte anitzen inplikazioa handiarekin osatzen da. Hauek modu aktiboan programazio hori osatu egiten baitute. Eta horiek garatzeko behar diren dirulaguntzak ematen jarraituko dugu. 7. Etorkizuneko Amorebieta Etxano. Amorebieta Etxanoren etorkizunak axola digu. Etorkizunerako nahi dugun udalerriak axola digu. Eta hasitako bide horretan zornotzar gazten laguntza izaten jarraituko dugu. 2025an urratsak ematen jarraituko dugu zuok partaidetza prozesuan eskatutako proiektuetan. Hala nola, auzotaxi zerbitzua zabaltzean, beren beharrei erantzuteko, edo beren kezkei erantzungo dien informazio puntu bat ezarriaz. Hasieran aipatu dudan bezala, 2025erako aurrekontua 23.835.200 eurokoa da. Horietatik, 18 milioi euro pasatxo hiritartasunaren arlora bideratuko dira. Hau da, 2,83 hasiko litzateke. Lurralde arloak aldiz, 11.660.200 euroko aurrekontua du, eta azkenik, 4.132.000 eta ia 300 euro bideratuko dira udal antolakuntzaren arlora. Hiritartasun arloko dirua honela banatzen da. Gizarte ekintza eta berdintasuna ia 5.000.000 euro, kirola 4.350.000 euro, haurrak gazteak eta kultura 3 milioi pasatxo, eta herritarren segurtasuna, enplegua eta sustapen ekonomikoa, euskera, ikastetxeak, igeak, musika eskola. Lurralde arloari dagokionez, 11.660.232 euroko aurrekontua, banatuko litzateke hirigintza arloan ia 3 milioi, ura eta saneamenduan 2 milioi euro pasatxo, hondakinen bilketan 1.600.000 pasatxo euro, bide publikoak eta azpiegiturak 1.300.000 euro, kale garbiketa 1.400.000 euro, argiteria publikoa, parkeak mantentzea, eraikin publikoak. Zifra horiek danak 2025ko aurrekontuan jasotzen dira. Eta esan bezala, aurrekontu honek, udal politiken erdigunean jartzen ditu pertsonak. Amorebieta Etxanoko bizilagunak,
Zornotzar familiak. Eskerrik asko. Alba? Bai, parkatu. Egunon guztioi. Bueno, hasi lehenengo eta behin, Mirenek hasi dauen moduen, zoriontzen teknikariak guztiak hau posible egiten dabenak, ez da? Zelako estresa, Zelako estresa aurrekontuek honek aurrera eramateko bintzat informazioan jasotzeko eta erarazteko eta ikusteko eta aldaketak egiteko ze denbora gitxi ditugun. Eta ez bakarri politikariak, baita ere teknikariak. Ondo dago, oso ondo dago. Urtarrilaren 2 edo batean indarrean egotea. Hori asko laguntzen dau. Eta horretan, beti esan dugu, EH Bildu ez dela oztopo izango, jakin badakigulako non gauzen. Hala ere, estresa, zeren eta urriaren 25ean gaztuen aurre proiektua, 20.008.000 eurokoa, erarazi edo jaso gendun, azoaren bostean aurre proiektua, gastuak eta ingresuenak, 6an negoziazioa, hor negoziazioan ez tekogu inongo arazorik, gauzak argi izan behar dugu, gauzak argi izaten dugulako eta horretan ez tekogu esanik, eta baita ere balio zeuen gauzak batzuk argitzeko, batez ere inbertsioak. 8an aurre proiektuaren batzordea, baina horretarako 6. kapitulua, gaztuen zeinaren 6. kapitulua faltazan, inbertsioena. Bueno, inbertsioak edo gastuak. 12an jaso gendun dokumentazio guztia. Eta 15ean batzordean irizpen amon jakon edo ditaminatu egin zan plenona ekarteko. 33.800.000 euroko aurrekontu bat begiratu ze tartean ikusteko eta aztertzeko denbora eukin dugun. Baina, bueno, egin dugu, hori, eta guazen esaten edo aztertzen edo bentsat helarazten EH Bilduk honen inguruen dekomposizionamentue eta iritzia. Gizarte ekintza. Gizarte ekintza guretzako ezin besteko arlo bada eta ezin besteko edo tratara berezi bat eukin beharko luken gaia eta arloa da, ezta? Hemen pertsonak eta hauen behar izanak erdigunean kokatu behar dugu eta hori izan behar da helburu nagusia. Horretan, bestea beste, herri honek etxez-etxeko udalak bere gainatu beharko lukela, etxez-etxeko lanak edo zaintzak. Ziur gaude, zerbitzu honen kudeaketa zuzenak, onurak ekarriko lituzkela, bai zerbitzuaren kalitateari dagokionez, baita ere, zerbitzua ematen duen langileen egorari dagokionez. Zentzu hortan, hasteko, beharrezkoa deritzogu, arreta zerbitzuaren ikerketa sakon bat bideratzea, erabiltzaile kopurua baliabide eta infrastrukturak antolatzeko. Hau, daramagu eskatuten, nik ez bezkatu gendun, urton lizitazioa luzatu eginda beste urte baterako, eta aurre ikusten dugu urte bukaeran beste lizitazioaren bidez bideratuko dala zerbitzu hau. Larrialdi soziala. Igaz, 300.000 euro. Hor, zalantza batzu dekoar, ez da kopurua, ez da 50.000 euro ez duaz inora bez. Baina gaur, agertzen da puntu baten, 80.000 euroko transferentzi positibo bat larrialdi sozialari. Orduan, aurre ikusten dugu, 350.000 euro hoiek labur geldituko direla. Eta badamagu urte batzuk proposatzen gutxienez 400.000 euroko aurrekontu bat izan daien larrialdi sozialak. Politika feministak.
Uste dut ia gehiengo programetan joan zen emakumearen etxea, ez dugu ikusten ezer. Urte bat erdi pasatu da, eta printzipioz ez dugu ezer ikusten, eta memorian ere ez dugu gai honen inguruen ezer ikusten. Beharrezkoa dugu, eguneroko bizitza eremu guztietan, emakume eta gizon arteko benetako berdintasun eraginkorra lortzea. Programa eta proiektuak bideratzea. Hortarako, Zornotzako Bildu beharrezko ikusten du beste emakumeen eremu eta topaketa gune bat sortzea. Politika publiko feministak bultzatzeko plaza behar du izan. Politika feministak bultzatzeko diskriminazio zein zapalkuntza egoerak zuzentzeko programak, planak eta proiektuak bultzatzeko. Sesu aholkularitza zerbitzua, ahulduntzerako ikastaroak, boteretxe prozesuak, indarkeria matxista gabeko bizitzak bultzatzeko programa, tratu txarra jasan dituzten ganako zerbitzu espezializatuak, aholkularitza juridikoa, arreta psikologikoa. Baina ikusten dugunez ez dagoela inongo asmorik. Eta ez dugu aurre ikusten honen inguruan asmorik dagoenik. Inguru giroa. 521.000 eurotik 101.000 eurora pasatu dugu. 2023ko aurton 521.000 euro ukindugu aurrekontu moduen bertan, eta 2025erako 101.000 euro izango ditugu aurrekontu moduen. Badakigu, iazko 320.000 euro plaka solarrak ipintzeko sala. Guk plaka solarrak ondo dagoz, eta beharrezkoa dira, baina behar ditugunak dira ingurumen politikak bideratzea. Eta hauetan, inbertsio bere bizikoa da krisi klimatikoari aurre egiteko. Eta hartarako, beharrezkoa ikusten dugu ingurumen teknikari baten kontratazioa. Herri honek, beharrezko du bere ingurumenaren egoera ikerketa, gehiegizko kutsadora, kontroli gabeko izurketak, baliabide naturalaren narridura, klima aldaketaren eraginak eta abar. Eta hori egingo dituen ezinbesteko teknikari bat behar dugu. Eta aldi berean, baita ere, lehen aipatu moduen, energia berriztagarria sustatzeko beste politika batzuk bideratu behar ditugu udaletxe honetatik. Guk, gure eskaeratan, daramagoz ja urte bat igaz behin gendun, zestot gauza berririk askorik esango, plantatu izan duguz ur sarearen berriztapen progresiboa. Esan jaku bai batzorde desberdinetan, uraren kanalizazioa edo uraren hornidura nahiko sarkituta dagoela eta konpoketa batzuk merezi duela. Horren inguruan momentuz ez dugu ezer ikusi. Gure ondare naturala babestuko dugu. Horretarako toki estrategikoetan lurzoruz erosiz. Ez da lekua, ze lurzoru izan behar diren, ez da lekua. Hemen ez dugu espekulazio inondik inori bultzatu behar. Badagoz lur berezi batzuk herri honetan, aisialdirako naturataz disfrutatzeko udalearenak izan beharko litzatekezenak. Eta lehenengo pasuak emoteko gure burujabetza energetikoa lortu behar dugu inondik inora udaletxe honetan. Jarduera soziokulturalak. Banatuta daude jaiak, gazteria, musika eskola, euskera, aretoa, guztira 1.125.000 euro. Eta jarduera soziokulturalak onak dira, ezinbestekoa dira, norbera eta herritarren aisialdirako. Baina gure ustetan, gazteria eta euskara ez da bultzatzen jarduera soziokulturalekin. Gazteria eta euskarak programa zehatzak behar dituzte hoien arazoak konpontzeko, gazteen etxebizitzara sartzeko arazoan, enplegu prekaritatea amaitzeko baliabideak jartzeko. Eta
euskara eta kulturan beste horren besteko. Bai, programak, ez jarduerak, programak behar ditugu. Eta honekin, parentesi bat zabaltzen dut, zeren eta igaz, 783.000 euro kreditu transferentzia egin ziren erremanentetik jarduera soziokultural desberdinei. 783.000 euro. Gehiago gastatu ziren. Eta gure galdera da, datorren urtean berdin gertatuko da? Beste horren beste gertatu beharko dugu? Benetazkoa da hemen jartzen ari diren zenbakiak? Hori izten duguz. Gero, ikusten dugu, ezinbestekoa dela, eta igez bezkatu gendun, gazteria, zoritzarrez, kale zitzailea bat. Programa hori aurrera amatea, batez ere ikusita, badakit gizarte baten eziketa denon ardura dala, hori begia da, baina ikusten dugu, zoritzarrez, batzuk gauzak gertatzen direnean beste albo batera begitzen dabela, eta hori tristea da. Eta hori saiesteko, arro ikusten dugu kale zitzailearen figura. Kirolean inbertitzea beharrezkoa deritzogu. Baina ez dugu ikusten momentu honetan udal gobernuaren eredua bat egiten dugunik. Hala ere, kirol ereduan jarraitzeko eta sakontzeko eta proposamenek egiteko prest gauz. Rokodromoa bat behar dela agerian dagoena baldintzak ez deuselako betetan, baldintza egokiak ez deuselako betetan, eta momentu honetan dekon jente kopurua eskatzen du barriztatzea eta egokitzea. Honen inguruan ere ikusten dugu espazio falta herri honetan. Eragileen erabilerako espazio faltak. Orduen, horretarako aurre ikusten dugu Zornotzak udalak dituen lonjak batzuk berrikusi, euren erabilera bateratu, egokitu eta elkarte eta eragileri eskaini. Eskatu dugu baita ere, gazteria, kirola edo herritartasunan zerikusia daukanagaz, karpa baten erosketa, azoetako jaietan ipinteko, edo baita herrien bertan ere ipinteko. Ez dugu zaztu behar auzoak. Auzoak Zornotza 57 kilometro karratu ditu, etxeak edo baserriak nunain dekoguz, eta hoietan eta batez ere nukleotan behar izan batzuk ikusten dira, ezta? Busoi berriak, panel informatiboak, batzuen bide egokitzapena, saneamendu eta espegitura eraikitzea lekuseaz batzuetan, argisteria eta sabor kontenedoreak beste batzuetan, kimera, adibidez. Eta ondo ikusten dugu, auzotaziaren igoera. Daramaguz 2 urte, uztailerako auzotaziaren diru laguntza amaituta. Bai? Beste kreditu gehigarri bat jarri behar izan dira, hori aurrera eramateko. Argi dau, aurreikuspenak ikusi eta horrek konpondu egin behar dira. Baita ere ondo ikusten dugu tresneriak, altzairuak, argisteria. Ezinbestekoa dira. Kaleetan, jentea, kaleak, espazioak okupatzeko eta kalearen erabilera bultzatzeko. Bakardadea tristea da. Eta ez dau kalera urten modukorik beste batzuekin hartu emanak eukiteko eta horretarako behar diren tresneriak eta jarri behar ditugu herritarren eskuetan. Eta gero harritu dozten, bakari 15.000 euro. Bakari 15.000 euro. Da Arkalas proiektu. Arkalas. Osea, Arkalas gauzak egiteko ez da bihar aurre proiektu hori. Arkalas egiteko, lan egiteko gogoak behar dira, besterik ez. Usto badagoela jentea prest, gogookin
herri honetan eta herri honen alde lan egiteko. Orduen ez dugu behar proiekturik, gogoak. Eta benetan, ez duguz gogorik ikusten gauzak konpartitzeko, eztabaidatzeko eta hartu emonak edo batzuk eukiteko. Eta gero, apurbet, oneri eukin duen, nabardura asko deko ze aurrekontuen, noski baietz. Baina gehiago harritu indoskuena da, oraindik amaitu barik dagoen urte honetan, 2.645.351 euro kreditu aldaketak. Gehienak erremantetik atera dira, edo gainerako soberarekin. Hor, sartu aldoguz, 8.000 euro lehen komentatutakoak jarduera soziokulturalentzako. Carmelo Parke bat 420.000 euro. Olako gauzak. Ezin dira kreditu aldaketan bitartez egin. Hori, aurretik, aurreikusi, pentsatu, eta aurrekontu programan sartu behar dira. Ezin da ibili kreditu egarriak kendu atzera ipini, kendu emetik emendi hau edo remanentatik hartu. Zoratu behar dozue teknikariak, goraipatzen ditugun teknikariak. Benetan. Eta orduen, gure zalantza da, 2025an berdin jarraituko dugu, berdina izango da, 2 milioi euroko eta pikuko kreditu transferentziak egongo dira, aprobaten ari garan programa guztiak dagoen moduen beteko dira, zalantza asko ditu zoritzarrez. Zalantza asko. Orduen, hori dana aztertuta, ikusita, eredu desberdinak ditugu. Ez dut aipatu. Memorian agertzen diren 2 proiektu aurrera eramateko Carmen Kalea eta Cecilia Gallartzagoitiaren obrak. Obra guztiak ondo dauz. Behar dira, hori da galdera. Obra guztiak ondo dauz. Behar dira, hori da galdera. Behar da diru hori horretara bideratzea, edo komeni da diru hori beste proiektu guk aipatutako beste proiektu batzuei bideratzea, hau da, herritarren hoberentzako edo herritarren onurantzako bideratzea. Guk argi daukagu, nola ingo zen. Eta obrak beharrezkoa dira, ez dut esaten, beharrezko ez direnik. Orduen, zuen aurrekontua legitimoa da, ez dugu bat egiten aurrekontu horiekin, esandako gauza guztiegaitik, eta orduen horretaz aurrekontu hori ezetza emango dotzegu. Eskerrik asko. Egun ondan hori. Joan den astean jesarri ginen gobernu taldeagaz, euren inbertzio proposamenak entzuteko eta gureak helarazteko. Aurreko urteetan esan dugun bezala ez gatoz bat Urgoso polikiroldegiaren planifikazioagaz, baina esan duen ez be, ez dugu nahi hau urtez urteko oztopo bat izatea herriko aurrekontuak aurrera ataratzeko. Zornotzan, zorionez, gero eta kirol talde gehiago dauz, gero eta kirol ezberdin gehiago praktikatzen direz, eta taldeak gero eta behar izan handiagoak dekiez. Larreak polikiroldegia txiki geratu dela aspaldi agerikoa da, eta horregaitik eskatu izan dugu hasieratik kirol behar izanen estudio sakon bat, egungo kirol erronkei aurre egiteko asmoagaz. Estudioa egin zan, joan dan lege egintzaldian, eta behar izan hauek batu egin zituen. Hori alde batera utzita, gure eskakizunen artean, udaletzeak kooperazio internazionalera zuzentzen duen dirua aurton Palestinara UNRWAren bidez zuzentzeko eskakizuna egin dugu, 5.000 euroko partida bat zuzentzeko asmoa dagoela esan zen iguten, eta guretzat hau ez da nahikoa. Beste neurrien artean, gerizpedun herriguneak areagotzea, etxe bizitza publikoa erosteko partida bat sortzea, eta babesi bileko talde bat sortzea eskatu genuen. Baita Zornotzarron arreta psikologikoari babesa emateko psikobonoen bitartez partida bat sortzea edo dana dalakoa. Arrazoi ezberdinegaitik gure proposamenak ez dira onartu eta horregaitik kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Alicia. Eskerrik asko.
Egunon. En primer lugar, agradecer el trabajo de todo el personal de este ayuntamiento. Irune, tú siempre ahí, eskerrik asko guztioi. Este pleno es quizás el más importante del año, pues aquí van los objetivos a desarrollar a lo largo del año 2025. Nosotras y nosotros siempre hemos tenido muy claro para qué estamos aquí y desde luego nuestro mayor objetivo siempre será el bienestar de las personas de Zornotza. Este presupuesto refleja nuestro compromiso con el bienestar, la sostenibilidad y el progreso de nuestro pueblo. Está pensado siempre en mejorar la vida de toda la ciudadanía, que es nuestra obligación y en ello estamos. Estos presupuestos son solidarios y responsables. Por eso, desde el Partido Socialista siempre pedimos que la partida asignada a acción social esté cubierta, partida muy necesaria para cubrir las necesidades de las personas más vulnerables. Estos presupuestos van a hacer realidad algunas de las peticiones que desde el Partido Socialista se han demandado. Queremos y necesitamos seguir creciendo en servicios, cultura y deportes, y estos presupuestos así lo contemplan. Creemos en un municipio más inclusivo, justo y solidario. Nuestro apoyo a estos presupuestos será posible que se siga invirtiendo y mejorando en nuestro pueblo, del cual nos sentimos tan orgullosos y orgullosas y de su ciudadanía. Queremos y necesitamos seguir creciendo en servicios, cultura y deportes, y estos presupuestos así lo contemplan. Parcatu, eso lo he repetido. Es que ricasco. Egunon. Entzun berri duguzen argumentuak harritzen gaituela esaneko gendun, baina ez. Aurten ere gauza bardin entzuten dugu. Denbora falta beste urte batez. Udal aurrekontua lantza neketsua da. Zifrak egokitzea, 33 milioi euro baino gehiagotaz gabiz. Guztion alegin berezi eskatzen da gure denboraren dedikazioari dagokionez. Bai udal langilei eta bai guri, politikariei. Zaila izan daiteke herri administrazioan eta udal honen funtzionamentu ezagutza, eta lehen aldiz aurrekontu bat egitea edo zuen kasuan. Kontuen alternatiba bat neketsua izan daiteke, baina benetan denbora eskainiz gero egin daiteke. Eta barkatuko gaituzue, baina Ander eta Alba, udal hau oso ondo ezagutzen dozue, 12 eta 8 urte baino gehiago darozue zinigotzi moduan, eta esaten den moduan esperientzia gradu bata. Y es que este año, Ander, ya no una alternativa al presupuesto en su conjunto, ni siquiera una sola enmienda o aportación realizada por EH Bildu. La falta de tiempo, el sí total, nunca nos hacéis ni caso. Estos han sido vuestros argumentos en las reuniones de trabajo. Creemos que no valen para justificar un no y una falta de trabajo en la realización de propuestas por parte de 7 concejales. Esan bezala, EH Bilduk ez dau ekarpen bakar bat egin. Denbora falta edo ez diguzu inoiz kasurik egiten argudioak erabiliz. Gero, gaur, mikrofono aurrean, ideiak soltetan hasten zarie, baina lan batzarretan, azkenengo hilean izan dozu esan aukera guztietan, eserrez. Herritarrekiko errespetua hitz egiten dugunean, uste dugu hau ere badela, aztertu eta proposatzeko denbora eskaintzea. Gauza bat azpimarratu nahi dugu. Gaurtik, gitxi gora bera, urtebete dekozue 2026-rako proposamenak egiteko. Aurrekontua ez da azkenengo hilabeteko gauza bat. Ez da osoko bilkura bateko punto bat. Urte osoan lantzen da. Urte osoa daukazue bai. Benetako zifrakin proposatzeko zer egin, zelan eta garrantzitsuena. Gaur egungo aurrekontutik nondik kendu arrazoituz eta gazalduz. Lo subrayamos. Desde hoy tenéis un año para trabajar en el presupuesto del 2026, proponiendo cifras estudiadas y reales, viables, qué hacer, cómo y sobre todo proponiendo de dónde quitar. Izan ere guri begusteuko jaku nolentze hori gutuna idaztea, baina zifra honek daukaguz eta zifra honek gauza zehatz batzuk ahalbidetzen dabez. Alde horretatik, Elkarrekin Podemosek egindako ekarpenak eskertzen ditugu. Eure kasuan, bai egon direzalako proposamen zehatzak. Hala ere egindako ekarpenak Amorebita Etxanoko bizilagunen beharretara egokitu behar direla uste dugu. Eurek izan bai dira, gure ardatz nagusia aurrekontuak egiterakoan. Gure aleginak familia Zornotzarren bizikalitatea hobetzeari zuzenean eragiten deutzien gaietara bideratu behar duguz, gai pertsonala gaindituz. Las aportaciones se deben elevar al conjunto de las vecinas y vecinos de Amorebita Etxano, que deben de ser nuestro foco en la elaboración de los presupuestos, con cuestiones que afecten de manera directa a la calidad de vida de las familias zornotzarras.
Aipatu dugun bezala, aurrekontua ez da mugagabea, eta asteak lanean emon ondoren Mirenen mesua azpimarratzen dugu. Amorebieta Etxanok ia 34 milioi euroko aurrekontu izango dau 2025erako. Eta aurrekontu oneri esker, Amorebieta Etxanoko udalak Zornotzarren bizikalitatea hobetzeko daukan konpromisoa indartzen dau. Dinamikoa eta kohesionatua izango dan, etorkizuna izango dauen eta herritarren beharrei erantzungo deutzen udalerri bat eraikitzearen aldeko apustu egiten dau. Eta familia Zornotzarrentzako laguntza indartzen dau. Funtsesko oinarri baitira udalerriaren garapen orekatu eta iraunkorrerako. Eskerrik asko. Bueno, Ester, ez gendun bota proposamenak batzordean? Bota genduzen nik gaur aipatutako proposamen guztiak bota nebasan ahoz aurreko antolakuntzako batzordean. Eta bestelan aktan ikusiko dugu. Guztiak bota nebasan. Bazenekien, daramagu, azkenengo 10 urteetan ikunetontor basari gauza berak, gauza berdinak esaten. Ez dugu asmatu ezer, eta ez galbiz ezer asmatzen. Guk argi deukogu zein dan funtzionatzekoa. Bai, egia da denbora gitzi izan dugu, baina ala ere aztertu indogu, Orduak sartu doguz. Hainbet eta hainbet ordu sartu doguz hau berrikusten eta ikusten. Eta gero esaten duzu, merezi dau? Merezi dau? Hainbeste ordu sartzea gero urtean zehar ia 3 milioi euroko kreditu transferentziak egoten direnean. Ze aurrikuspen deko zuezuok? Ze aurrikuspen deko zuezuok? Bapatean parke bat. Iapa, apai, txistera parke, pun. 420.000 euro. Ole? Nor egongo da parke baten kontra? Baina hori sartu beharko zan aurreko urteko amaierarako programatan, datoren urtean parke bat egingo dugu, 4.000 euroko. Hori etortzea egun batetik bestera, hori da, hemen, esaten moduen, aialgin almando, badau baten bat prest, gauzak aztertzeko, eta planifikazio bat egaz lan egiteko, eta planifikazio baldin badako zue, planifikazio hori helarazteko. Ez dugu ikusten. Eta gero, sartu ditugun emiendak, izango ziren, nik batzordean aipatutakoak papelera eraman da, eta papel hori registro justo aurrekontu teknikariak egokitu behar, ditaminerako proposatu behar, eta horre suposatzuen gaikargagaz. Gero zer entzuteko azkenengo 10 urteetan? Ez, eta ez. Hori izan da, entzun dugun guztia. Eta irakurriko bazen duen iazko gaurko eguneko udalbatzak osoko bilkurako akta, gaur esan dako berdin edoa. Berdin goaz. Guk badakigu non gauzen, guk badakigu zer nahi dugun. Eta guk badakigu nahi horre lortzeko zer egin behar dugun. Eta argi dau, zuek horma bantre jotea, ez daula inondik inora, etekinik emoten. Hori ere argi daukagu. Orduan, EH Bildu jarraituko daz proposamenek egiten, EH Bildu jarraituko dau horri honen alde lan egiten, eta gurekin konpartitu nahi daben guztiekin, noski. Konpartitu nahi daben guztiekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ander. Bai esko botoak, ez esko botoak. 5. puntua. 2024ko 121 fakturen zerrenda baliozkotu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzaietzako eginkizuna ez betetzea, 2024ko 12. espedientea. Uztaila, abuztua, iraila eta urria. Miren, mesedez? Bai, eskerrik asko ina. Hau batzordean baitarea komentatu genuen, baino kontu hartzailearen zein gizarte ekintza komunitarioko arduradun teknikoak euren txostenak helarazi zizkiguten, faktura batzukin zeinetan etzan kontu hartzailetzako eginkizuna bete.
hilabetetako fakturak dira, udalaren adinikoentzako eguneko zentruko laguntza teknikoa ematen duen enpresarenak, eta hemen gertatu zen, aurreikusten zen uztailaren batean martxan izango zala enpresa bat, eta horretarako adjudikazio guztiak eta aldez aurretikan eginak zeuden, baino kontratuen errekurtso bat egon zen, eta errekurtso horren ebazpena egon bitartean, zerbitzu hori ematen jarraitu behar izan da, ze oinarrizko zerbitzu bada. Jada martxan egotekotan dia, esplikatu zen hori, eta bai proposatuako gastuaren zenbateko ordaintzeko aurrekontu kreditua nahikoa bazegon, zerbitzua eman da, ondo eman da, eta aurreko lizitazioaren arabera. Eta batak eta bestea, bidezkoa dela onartzea komentatzen zuten. Eta batez onartu zen batzordean. Aho batez? 2024ko 123 fakturen zerrenda baliozkotu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzaietzako eginkizuna ez betetzea, 2024ko 13. espedientea. Urrikoa. Miren, mesedez? Eskerrik asko, hau ere aurreko hilabetetako udalbetzetatik eta batzordetatik pasada, urriko faktorari dagokio dala Larrea Kirola instalazioen kudeatzeko zerbitzuaren kontratuaren hilabeteko faktura, eta honetan ere, gelditu egin behar izan duzan lizitazio prozesu guztia, dakizuen bezala, egokitzapinak egoteko egon duzialako bestelako akordio batzuk sektore mailan eta kontratazioan, diru kantitatea igo behar izan duzan. Barkatu, hau batez, bai. Zazpigarrena, Bizkaiko Foru Aldundiko kontrataziorako zentralarekin bat egitea eta hitzarmena onartzea. Jon, mesedez? Bizkaiko Foru kontratazioaren zentrala sortzea onartu zen 2016an, Foru Aldundiko eta Foru Sektoreko Publikoko erakundeen udal mankomunitate eta patxorokoei kontratazio organoi laguntzeko organo gisa. Hitzarmen honi atxikitzean, zentralak zehazten dituen obrak, zerbitzuak eta hornidura kontratatzeko aukera izango da, zentralak eta enpresen artean egiten diren esparru akordioekin, beti ere udalak askatasuna izanik zerbitzu hau erabiltzeko ala ez. Hitzarmen hau 4 urtekoa izango da, beste 4 urtez luzatzeko aukerarekin. Honetaz antolakuntza batzordean informatu egin zen. Bai, batzordean honetaz hitz egin genuen, bai. Eta, klaro, eta lehenengo parkatu, egun honean, guztioi. Honetaz hitz egin genuen, argi dau, eta holan entzutean, danak bat egitea, diputazioarekin, hornitzeko, zerbitzuak lortzeko, presionean, holan lehenengotan holan esatea, ematen du, ze ondo. Baina zer da monen atzetik. Askotan ez da, alde batetik, zuk esan dozuna, 4 urteko lotura, gehi beste 4. Ze aurrekoa 2016an egin zan, eta orain arte iraun dau. Horrek esan nahi duenarekin, lotute sentitzen gara batzutan, askotan, eta alkatatzera helduko bagina, lotuta egongo ginak. Hori hasteko. Bigarrena, esaten dugu, bale, zentralizazio guztiak onak dira, edo monopolio bat dakarte. Nori egiten dio edo onura ekartzen dio guzti honek? Guztiei edo bakar batzuei? Herriak beste herri eredu bat nahi badugu eta burujabetzara heldu nahi badugu, non gelditzen dira gure auto propioak? Non gelditzen dira, segaitik ez dira egiten komunitate energetikoen bultzaera, eta ez, izten dugu Iberdrolaren esku. Guk egin beharrean gure gauzak, gure ardura da, herri moduan. Eta gure herri moduan gure ardura da, zerbitzu batzuk hemen externalizatuta daude. Hau ere externalizatu? Esaten dozu bai, atxikitu gaitezke, ala ez. Eta erderaz horra gartzen da, adhesion. Adhesion, ez dakit,
Askotan horrek ekartzen duena da norberaren behar izanen utzikeria. Eta hemen egin behar duguna da, aztertu modu bakoitzean zelan egingo ditugun gauzak. Hemen hitz egiten gabiz, batez ere telefonia, argia, gaza, ure ere hemendik etorriko da? Guk guztionegatik, ez dugu ikusten, ez etza bozkatuko dugu honi. Ze azkenean, zenpresei laguntzen gabiltza. Txiringitu batzuei? Edo benetan gu olako hornidura sistemak nahi ditugu. Ez etza bozkatuko dugu, ez dugu ikusten. Baiezko botoak, eseskoak, 8. puntura joko dugu. Amorebita Etxanoko Udalaren 2025 aurrekontu orokorraren egonkortasun txostenaren, zor publikoaren helburuaren eta gastu arauaren berri ematea. Miren, mesedez? Bai, kaixo. Bueno, hemen batzordean ere aurkeztu zen eta kontu hartzailearen txostena jaso dezue. Hor agertzen da, nola 2025erako egindako aurrekontu proiektuak, barkatu. Miren, parkatu. O sea, las personas que estáis en el público, ¿podéis mantener el silencio, por favor? Es que no se oye. 2025erako egindako aurrekontu proiektuak Foru Aldundiak adostutako aurrekontu egonkortasunaren helburua beteko lukela, baita ere zor publikoaren helburua ere beteko luke, gastu araua betetzen dela egiaztatzeko kontuan hartu beharreko gastu konputagarrien kalkulua ez da egin beharko 2025 ekitalerako aurrekontua onartzeko fasean, eta proiektua aztertu ondoren ere aurrekontu egonkortasunaren eta zor publikoaren helburuak bete direla ikusita ez litzateke beharrezkoa izango plan ekonomiko-finantzierorik onartzea. Eta hortaz kontu eman. Eskerrik asko, miren. 9. puntua, osoko bilkurari 2024ko aurrekontua gauzatzeko udal arauaren 20. artikuluaren eta diru laguntzen plan estrategikoaren berri ematea. Hotshot Zetzano Kirol Kluba. Miren, mesedez? Bueno, hauek dia aurreko udal batzetan baita ere onartu dian puntuak eta honetan esaten dana da Bizkaiko aldizkari ofizialean azaroaren 8an behin betiko onartu zala argitaratu zala erabakia etzalako egon aurretikan emendakinik. 10. osoko bilkurari aurrekontu aldaketaren behin betiko onarpenaren berri ematea. Kreditu gehigarrien 5. espedientea eta egonkortasun txostena. Miren, mesedez? Hau ere berdin, aldizkari ofizialean behin-behineko argitaratu zen, ez da egon emendakinik eta azaroaren 8an argitaratu zen behin betiko onarpena. Osoko bilkurari 2024 alkatearen dekretoaren kredituen transferentzi buruzko lehenengo zenbakiko espedientaren berri ematea. Miren, bai, bueno, hemen gizarte zerbitzuetako sailak alaskatuta, hainbat partidetan aurten soberakina izango zutela esan da, eta horietatik beste batean egokitzapena eskatu dute, zehazki gizarte larrialdietarako. Dia 80.000 euro, eta bueno, badakizue beti esaten dugu moduan, baino konpromesoa dagoela partida hauetan beharrezkoa balitz egokitzeko alkate dekretuz, edo plenora karreta, edo lanalako moduan. Osoko bilkurari 2024ko 2278 alkataren dekretuaren kreditu transferentzi buruzko 2. zenbakiko espedientearen berri ematea. Miren? Bai, hemen enplegu planeko hainbat partidetan ere soberakina zeukaten, 9.000 euro guztira, eta partida horietatik merkataritza eta ostalaritzako beste partida batera egokitzea eskatu zuten. Eta hala egin dela, kontu hartzailetzako baiezko txostenarekin. Eskerrik asko. Osoko bilkurari gastuen eta diru sarreren betearazpenaren berri ematea, bai eta 2024ko 3. hiruhilekoari dagozkion diru zaintzaren mugimenduak eta egoera ere. Miren? Bueno, hau
azkenian da martxan dagoen ekitaldiko gastu eta sarreren aurrekontuaren gauzatzea nola dagoen, 3. hiruhilekoan, eta baita ere nola zeragina izan duen aurreko itxita dauden ekitaldietan ere hilabete hauetan. Eskerrik asko. Ondokoaren berri eman, ezkontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana, 2024-2081 alkatearen dekreto. Ester, mesedez? Bai, hemen eskontza bat dauko goingoian, edo izan zen, Ander Urriarte Pujana zinegotzearen izenan esku izan zen, jarraian adierazten direzen eskontzeko ahalmena. Etorretzen di Alejarzegi eta Itxaso Gizasola Eskribano Jaunanderen arteko eskontza 2024ko azaroaren 16an izan zen. Eskerrik asko, Ester. Alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordak hartutako erabakien berri ematea. Ester, mesedez? Bai, tokiko gobernu batzarra 2024ko urriaren 25etik azaroaren 15era hartutako erabakiak zerrendatuko doguz. Bat, 2025ko urterako egutegi fiskala onartzea. 2. Obra lizentzia Zubieta Industrialdeko P1 lursatiaren barruan dagoen AMIG eraikineko bulegoen sarrera eta erakusketa gunearen eta instalazioen barnealdea birbanatzeko baimena. 3. Biarritz Industrialdeko referentzia katastroa duen lursatian beko solairuan erregaien hornidura puntua duen erabilera anitzeko eraikin bat eraikitzeko lizentzia. Hemen aurka emon zan emon lizentzia. 4. Esleitu Amorebita Etxanoko udalaren adinekoentzako eguneko zentroa zerbitzuaren kontratua. 5. Lusatu Zornotza Aretoko Sinemarako laguntza teknikoa emateko eta kudeatzeko zerbitzuaren kontratua. 6. Lusatu Amorebita Etxanoko Zubiaur Musika Eskolan musika eta dantza eskolak emateko zerbitzuaren kontratua. 7. Obra lizentzia Luis Urrengoetxea kalean, Garagardotegi Zarra, familia bakarreko etxe bizitza bat eta urbanizazio obrak osagarriak egiteko. 8. Hirigintza lizentziagatiko tasen zerga likidazioan hartu. Biarritz poligonoan beko solairuan erregaien hornidura puntua duen eraikin bat balioan iztun bat egiteko. 9. Onartu Amorebita Etxanoko El Carmelo Parke berriaren irisgarritasun obrak esleitzeko kontratazio mailak egindako proposamena. Eskerrik asko, Ester. 15. puntora joko dugu. EH Bildu eta Elkarrekin Amorebietak aurkeztu duten mozioa, Osakidetza. Hemen, Iñaki Beobidek eskatu da hitza eta ez teko guarasorik, así que hobeto... Bueno, Iñaki eskatu dozuzuk hitza, osea, serioak izango gara. Bai. Bai. Bueno, el Pacto por la Salud dice, textualmente, es un pacto para reafirmar que la salud es un derecho y que universal significa universal. Es decir, que todas las personas que tengan acceso y cobertura al servicio de salud integrales y de calidad y a intervenciones para abordar las determinantes sociales de la salud, sin tener dificultades financieras. Iñaki, una cosita. El texto que estás leyendo no se corresponde con la moción presentada. No. Yo te pediría que leyeras la declaración, la moción que hemos presentado, que es la que tiene registro. No, no es la misma. El texto no es el mismo. ¿Qué es la defensa? Ya, pero primero lee la moción, por favor, y luego la defensa que queráis hacer. Sí, pero es la que vamos a votar. Así que te pido, por favor, que leas la moción presentada. ¿Tú o quienes hayan presentado la moción? Bai, a ver, observamos desde hace unos años con gran preocupación el deterioro de la sanidad pública en Osakidetza. Lo ocurrido estos últimos meses era impresentable, no hace tanto tiempo. La sobrecarga de trabajo de todo el personal
un nivel de eventualidad del 40%, unas listas de espera para intervenciones y pruebas de meses o de más de un año, la falta de sustituciones, etc. Esto que nos afecta tanto actualmente en el duranguesado no es una excepción lo que diariamente vemos en el conjunto de pueblos de la comunidad autónoma vasca. No podemos permitir que lo excepcional se convierta en nuestra normalidad diaria. Durango, Berriz, Zaldívar, Elorrio, Amorebieta, etc. El conflicto con las ambulancias, mentiras, bulos, promesas, aumentan la sensación de descontrol y falta de planificación. La salud pública debe ser el pilar fundamental, imprescindible del bienestar social de nuestros pueblos y, por tanto, debemos priorizar su recuperación. No podemos permitir que se destruya lo conseguido durante tantos años, en calidad de atención sanitaria y en promoción de la salud para toda la ciudadanía por igual. A las repetidas justificaciones basadas por la falta de médicos, podemos contestar que la última publicación del Instituto Nacional de Estadística, los médicos en el Estado han crecido de manera constante. En 2014, con 234.000 médicos colegiados. En el 23, con 304.000, unos cuantos más. En mayo de 2024, la tasa de médicos colegiados era del 6,21 por 1.000 habitantes y de 7,12 enfermeras. El INE también informa que las dos comunidades donde más ha crecido los colegiados son en Madrid y Euskadi. Por tanto, sanitarias hay. ¿Dónde están empleadas? Quizás donde les ofrecen trabajo y mejores condiciones. Desde hace años sabemos que el alto número de sanitarios que han optado por ir al extranjero, y también hemos visto cómo en nuestros pueblos y ciudades han ido apareciendo innumerables consultorios, clínicas y grandes hospitales privados. Los miles de médicas y enfermeras que hemos formado en nuestras universidades solo pueden estar ahí. En Amorebieta, Echano, las incidencias más llamativas los últimos meses han sido: en el mes de julio son los días 11, 15 y 13, 30 sin urgencias. El mes de agosto, los días 3, 9, 11 y 16, sin urgencias. Y en el mes de octubre, el 2, 4, 7, 17, 21 y 22, sin urgencias. Ante esta situación, los vecinos del pueblo de Amorebieta, así como el movimiento de pensionistas de Amorebieta y las siguientes organizaciones, presentan ante este pleno, este ayuntamiento, para su aprobación, la siguiente moción. Primero, que el pleno del ayuntamiento de Amorebieta exija a Osakidetza y al gobierno vasco que el cumplimiento de sus propias leyes y normas garantice la plantilla real que nos corresponde. Segundo, el Ayuntamiento de Amorebieta Echano considera de máxima urgencia y prioridad respetar, como mínimo, a todo el personal facultativo, sanitario y administrativo, así como la capacidad asistencial de que disponíamos antes de la pandemia. Cualquier diagnóstico para la mejora que se realice debe partir de aquella realidad asistencial como mínimo, aunque ya da sobradas muestras de insuficiencia. Tercero, que el Ayuntamiento de Amorebieta sea parte activa en las movilizaciones y luchas de la defensa de Osakidetza y de la sanidad pública vasca que convoquen las ciudadanas de Amorebieta Echano. Que participe y publique en la página web, medios de comunicación, etcétera, de Amorebieta Echano, todas las convocatorias que se realicen en defensa de Osakidetza y nuestro derecho a la salud. Que entre todas instemos a Osakidetza a recuperar la centralidad de las personas, la integralidad de la atención y la continuidad del cuidado de la asistencia, siendo capaz de realizar todo tipo de consultas, exploraciones e intervenciones quirúrgicas, así como cubrir ámbitos como el de la salud mental, rehabilitadora, bucodental y otros. Y cuarto, acordamos hacer partícipes de este acuerdo a las ciudadanas de Amorebieta Echano y a la opinión pública de los responsables de Osakidetza y al Departamento de Salud y de Sanidad y al Gobierno vasco. Eskerrik asko. Alicia. Vale. Egunon berriro. En primer lugar, me gustaría agradecer al movimiento de pensionistas leales la ironía. El detalle de enviarme la moción solo en euskera. La pedí en Herderas y aún la estoy esperando.
Solo decir que dejan fuera una parte muy importante de la ciudadanía de Zornotza que no sabemos euskera. Y dicho esto, la moción no hay por dónde cogerla. Me explico. En primer lugar, eso de que hay sanitarios pero se han ido es demostrar que no se han enterado. Claro que hay más sanitarios que nunca, pero no es que se hayan ido, es que hay más población que nunca, hay más servicios sanitarios que nunca y con los que hay no se llega. Vale. Ya lo dijo el consejero vasco de Salud, tenemos presupuestos, lo que no tenemos son médicos. Nos faltan profesionales. Salud es la cartera que más gasta, más de 5.000 millones de euros. Actualmente tenemos más médicos de familia, más pediatras, más psiquiatras que nunca en Osakidetza, pero necesitamos más. Y el problema es que ahora hay una escasez absoluta de determinadas especialidades sanitarias, como es el caso de médicos de familia. En los presupuestos del Gobierno vasco para el año 2025 se recoge incorporar más profesionales sanitarios a nuestro sistema público, haciendo un esfuerzo adicional en el ámbito de atención primaria, que, como sabemos, es lo que la ciudadanía más reclama. En esta legislatura se van a hacer 3 nuevas OPEs. En la primera, 1.200 plazas, 1.001 en la segunda y, por determinar, el número de plazas en la tercera. Se va a hacer una OPE especial para cubrir 108 plazas de médicos de familia en zonas de difícil cobertura. Se ha puesto en marcha un estudio de necesidades del personal que indicará toda la plantilla necesaria. Estará finalizada en el año 2025. Con este estudio se irá complementando la plantilla estructural. El Partido Socialista en nuestro programa decíamos que queríamos incorporar al menos 2.000 nuevas plazas y eso lo hemos llevado al acuerdo del Gobierno vasco en Gasteiz. Y para terminar, se ha constituido una mesa para hacer un pacto de salud en Euskadi, en el que están todos los partidos políticos, excepto Vox, todos los sindicatos, salvo ELA, que no ha querido estar, y todos los colegios profesionales de médicos, enfermeras, donde se está abordando el diagnóstico y la estrategia que se tiene que desarrollar para solucionar los problemas de Osakidetza. Por todos los puestos, desde el Partido Socialista no vamos a apoyar esta moción. Eskerrik asko. Alba, mesedez. Bueno, yo quería agradecer al movimiento de pensionistas el haber presentado la moción, porque me parece que los servicios públicos se tienen que defender de esta manera, o sea, desde la ciudadanía, ¿no? Desde las bases. Y yo no sé tanto de números como Alicia, es verdad que no manejo tanto las estadísticas, pero sí he vivido un proceso médico muy duro el año pasado, que ha durado un año, y os puedo decir que ha durado aproximadamente 11 meses. De esos 11 meses llevo contabilizadas 109 reclamaciones, que son aproximadamente una cada 2 días, precisamente por el funcionamiento de Osakidetza, y no tanto por el calor de los médicos o de las doctoras o del personal de enfermería, sino por el funcionamiento de los servicios médicos. Está bien que hablemos de Osakidetza y está bien de las estadísticas, está bien que se hagan OPEs, pero tenemos que acercar Osakidetza a la ciudadanía. Que no haya médicos en el ambulatorio es un indicativo de que esos días hay ciudadanía que no va a estar atendida, de que hay ciudadanía que se va a desplazar a los servicios de urgencias, de que se van a colapsar de nuevo los servicios de urgencia y que no se puede sostener en el tiempo un servicio médico de batalla. Y por eso os hemos dado soporte a presentar la moción y os agradezco el gesto. Eskerrik asko, Alba. Egunon danori. EH Bildu Zornotzak hitzez babesten du mozioaren edukia eta bere egiten ditu pentsionistek zentzu honetan aurkeztutako aldarrikapenak. Patente geratzen dena da Zornotzako osasun zerbitzuaren egoera defizitarioa dela, oso larria dela eta gainberan dagoela. Hau ez dugu horrela esaten bildu gara, profesionalekin bildu gara, profesionalek esaten dute izugarrizko gainkarga daukatela, bajak hartzen dituztenean ez dituztela baja horiek ordezkatzen, profesional askok, ambulategiko profesional askok bereak ez diren lanak egitera behartuta daudela, beraz uste dut hori oso adierazgarria dela esateko Zornotzako osasun sistema benetan egoera oso larrian dagoela, ez? Ukatu edo ez ukatu arren. Eta zentzu honetan, Alizia zuri zuzenduko natzaizu zuzenean, ze esan duzu benetan onartu duzu profesionalen falta, gaizku lertu espaldin badut profesionalen falta, egia da profesionalen ausentzia dagoela, biztanle gehiago dagoelako, baina nori dagokio ausentzia horiek kubritzea edo estaltzea, nori?
udal gobernuari izango da kasu honetan, ez? Udal gobernuak dagozkio neurriak hartu beharko ditu, eskumena berea izan ezarren, dagozkio neurriak hartu beharko ditu, olako egoerak ekiditeko, ez? Eta hau esan da, guk gonbite zuzena egiten diogu udal gobernu honi, benetako egoera honei irtenbidea eman nahi baldin badio, benetako gurekin kontatu dezakela, erabat prest gaudela hontan laguntzeko, Arkalas, behintzat Arkalas programari behintzat edukia emango genioke, eta bueno, partida ekonomikoa justifikatuko genuke zentzu horretan, eta bai, eta benetan esaten dut, hortarako prest gaudela, baldin eta udal gobernu honek benetazko neurriak hartu nahi izango baldin balitu egoera honi buelta emateko, beste gabe. Bego, Ester, mesedez? Bai, barkatu, Alicia. También he dicho que no es porque no se quiera contratar, sino porque no hay. Es que no hay médicos. Lo he repetido en varias ocasiones, ¿eh? Alicia, parkatu, eta hori... No, es que tú dices... Tira. Eta hori noren erantzukizuna da, Alicia? Noren erantzukizuna da? A ver. Esan nahi dut, ez? A ver. Bai. Si te digo que no hay médicos, no es que no se quiera contratar, es que no hay médicos para contratar, porque el gobierno vasco está dispuesto a contratar. Y lo ha dicho así desde el minuto cero, desde que empezó toda esta problemática. Yo no he dicho que admito, claro que admito, faltan médicos, pero no porque no se quieran contratar, porque el presupuesto es el más grande que hay en todo el gobierno vasco. Y yo no estoy aquí para defender al gobierno vasco, estoy defendiendo mi postura ante esta moción, ¿vale? Y yo te digo que no es que no se quiera contratar, es que no los hay. Bai, ados, errepikatzen dut, baina. Erantzukizun hori norbaitek bere gain hartu beharko duela. Ester, mesedez? Bai, gure taldea ez dator bat mozio honetan esaten danarekin. Azken hilabetetan ikusten gabizan ez bezala, Osakidetza gai politiko moduan erabiltzen da. Zentzu horretan Aliziaren hitzekin guztiz bat egiten dugu. Guk Osakidetzaren kudeaketan sinisten dugu, eta Eusko Jaurlaritza barriari lan egiteko itziko deutsegu, eta badakigu hobetzeko urratsak emoten dabizela. Zentzu horretan, orain dela gutxi, osasun sailak emontako bi albiste berreskuratu nahi dugu, Eusko Jaurlaritzaren lana berretziz, Osakidetzaren kudeaketa Eusko Jaurlaritzari baitagokio, ez udal gobernuari. Lehenengoa, azaroaren 6koa Kolandino. Lehen mailako arreta indartzea eta osasun sistema publikoaren ardatz bihurtzea. Horixe da, hain zuzen, osasun sailaren 2025erako aurrekontuaren lehentasun nagusia. Aurrekontua 5.115 milioi eurokoa izango da, Eusko Jaurlaritzaren aurrekontu osoaren 132. Horrek esan nahi baitu, iaz baino 4,4 handiago izango dela. Azken hamarkadan, izandako hazkundea 159,6 izan da. Hori dela eta Euskadin pertsona bakoitzeko 2.316 euroko osasun gasto izango da. 2020an pandemia hasi zenean 1.801 eurokoa gastoa zen. Datu horiek argi erakusten dute Eusko Jaurlaritzak herritarren osasunaren alde egiteko duen benetako ahalegina eta apustua. Bigarren albistea orain dela 4 egunekoa, Ortuellako ambulategien egindako bizita baten ondoren Imanol Pradales lehendakariak berretsi egin zuen buru duen gobernuak lehen mailako arreta indartzearen aldeko lehentasunezko apustua egin zuela. Osasun sistema publikoaren ardatz bihurtu arte. Izan ere, hitzez hitz aipatzen ditut bere hitzak. Ez da sarrerako atea soilik, batez ere gure osasun patologien 80% konpontzen da bertan, eta hor jarri behar dugu fokua. Osasunaren euskal itunean partekatzen den funtsezko ardatzetako bat, non eragile sanitario, politiko eta sozial nagusiek parte hartzen duten. En el Pacto Vasco de Salud, que acabo de mencionar, participan los principales agentes sociales, políticos y sanitarios de Euskadi, con el objetivo de articular las diferentes políticas y programas en torno a una visión integral del sistema de salud, de su presente y de su futuro. De hecho, ya se ha celebrado la primera mesa de trabajo en la que han participado los representantes de los colegios oficiales de médicos, enfermería, farmacéuticos, psicología, odontólogos, trabajadores sociales, fisioterapeutas, biólogos y veterinarios, los partidos políticos EAJ, PNV, PSE, EH Bildu, PP y Sumar, los representantes de los sindicatos con representación en la mesa sectorial de Osakidetza, a excepción de ELA, que ha rechazado asistir, LAB, Comisiones Obreras, UGT, Sindicato Médico y SATSE, las universidades UPV, HU, Deusto y Mondragón Universitatea,
así como Confebask y asociaciones de pacientes. Y los frutos de esta primera mesa de trabajo son un hecho con la presentación de un diagnóstico el pasado 30 de octubre, que ha recibido la adhesión de todos los agentes participantes, a excepción del sindicato ESK. Lanean ari dira eta hau horren isla da. Amaitzeko datu bat gehiago eman nahi dugu. 9 hilabetetan 27 milioi kontaktu izan dira Osakidetzaren eta herritarren artean. Zerbitzu publikoen etengabeko hobekuntzan lan egitea da guztiok bilatzen duguna, baina daukaguna baloratzea ahaztu gabe, eta kasu honetan Euskal Osasun Sistema bat Osakidetza bermeduna. Eskerrik asko. Baiezko botoak. Ezezko botoak. Euskari eta galderetara joko dugu. Hemen, sarratzen dugunean plenoa parte hartuko dozu, ez. Hemen euskeraren deklarazioa danon artean... Ez parkatu. Aurretik izan dugun boseramaien batzordean, adostu dugu euskeraren deklarazioa txartatzeko era ezoiko pleno baten, zan eskari eta itoeunetan sartzeko aukera bakarra, zan boseramaile batzordean onartzea. Horrela egin dugu aurretik, pleno horretik, eta mesedez Jon irakurri deklarazioa. Abenduaren 3an Euskararen nazioarteko eguna ospatzen dugu, eta hainbat ekitaldi antolatzen ditugu urtero Euskararen erabilera sustatzeko asmoz. Sasoia da baina Euskararen aldeko aldarrikapen zabala eta anitza egiteko. Aldarrikapen horien artean honakoak azpimarratu nahi ditugu. Lehenengoa, Euskararen ofizialtasuna. Espainiako Konstituzioaren arabera Euskadiko autonomia erkidegoan Euskara ofiziala den arren, gaztelaniaren ofizialtasunak indar handiagoa hartzen du euskararenak baino, eta ondorioz euskararen erabilera eremu askotan mugatuta dago. Bigarrena, berdintasuna. Era guztietako berdintasuna aldarrikatzeko aroan gaude, diskriminazio mota oro saiesteko, sexua dela, arraza dela, edo bestelako edozein arrazoi dela. Hildo horretan, hizkuntza ofizial bi dauden lurraldetan ere, hizkuntza bien arteko berdintasuna aldarrikatzen dugu. Eta tamalez, oraindik orain, euskara desabantaila nabarmenean dago gaztelaniarekiko. Hirugarrena, euskararen aberastasuna. Euskara da Euskal Herriko jatorrizko hizkuntza, penintsula iberikoan zaharrena, eta Europan ere zaharrena. Horrek esan nahi du, ondare itzela dela, denok aberasten gaituena. Horregatik, euskarak munduari eta bereziki Europari egiten dion ondare ekarpena aldarrikatzen dugu, eta hori babestea eta sustatzea eskatzen dugu. Espainiako estatuan ez ezik, Europa guztian ere bai. Laugarrena, eskualdetako edo eremu urriko hizkuntzen Europako gutunean 7. artikuluko 2. puntuan jasotakoa. Honakoa alegia. Eskualdeetako edo eremu urriko hizkuntzen aldeko neurri bereziak hartzea ez da hartuko eremu zabalagoa duten hizkuntzetako hiztunen aurkako diskriminazio ekintzatzat. Neurrion helburua eskualdeetako edo eremu urriko hizkuntzok erabiltzen dituztenen eta gainontzeko herritarren arteko berdintasuna bultzatzea edo hiztun horien egoera partikularrak aintzat hartzea bada. Horiek horrela, Amorebieta Etxanoko udalak konpromisoa eta ardura hartzen ditu behar diren neurriak hartzeko euskera gaztelaniarekiko berdintasun egoerara heldu dadin, eta horretarako behar diren baliabideak jarriko ditu. Halaber, arduradun politikok gainerakoen aurrean eredu izateko konpromisoa hartzen dugu. Baita bitartekoa jartzekoa ere denon hizkuntza eskubideak bermatuta egon daitezen. Azkenik, berdintasuneranzko bidean, herritar guztien bultzada behar du euskarak dakitenek erabiliz eta erabiltzeko aukerak sustatuz. Baina baita ez dakitenak erakarriz eta euskararekiko errespetua eta aitortza adieraziz. Euskarak guztiok behar gaitu eta euskarak hizkuntza desberdinen arteko zubi izateko balio behar du. Euskara nirea, zurea guztiona. Eskerrik asko. Jon, eta gurea egin dugun deklarazioa esan behar da eta eskerrak eman berriakiez, euskarazko zerbitzuko teknikariak prestatu dabiela eta guk gurea egin dugula. Eskerrak Rafa Ugalderi eta Naia Dorreziolari. Usteotan on partez. Gaizka? Bai, gube batzen gara esker horrera. Eta lehenengo esatea, euskal eguna.
Ez dakit, alako sentipen arraro kontrajarri bat sortzen dozte nire egun honek, ez? Alde batetik, gure hizkuntza da, hizkuntza gutxitua, zapaldua, indarrez inposatua izan dana, zapaldua izan dana, parkatu, eta egun hau hori ikustarazteko, ezinbesteko eguna da, ezta? Baina bestetik, ez dakit, nik egiten dut alako paralelismo bat Gabon-Zahar egunarekin, ezta? Hau da, festa, folklorea, danok abesten dugu, euskerako abestiren bat, hiperbolez betetako maitasun mezuak, zeman maite gara danok, zeman maite dugun euskara danok, egun honetan, eta konpromisoak, Gabon-Zaharrean behiten duguz konpromisoak, urte honetan nengo kirola astean 3 egunetan, eta aztek izan liburu irakurriko da, antzeko konpromisoak entzun duguz, baina konpromiso horrek, edukiz eta batez ere jarrera eta ekintzez hornitzen ez baduguz, hitzak besterik ez dira, bai? Eta zuk esan duzun moduan, osoko bilkurako beste punto bat, besterik ez da izango euskera. Eta bukaeran, aipatu duzuz hor, bi konpromiso nagusi, aipatu duzuz. Bata, Amorebieta udala konpromiso eta ardura hartzen ditu behar diren neurriak hartzeko eta euskara gaztelaniarekiko berdintasun egoerara heldu dadin. Eta horretarako behar diren baliabideak jarriko dituela. Honekin loturik edo gehitu nahi dugu hemen, euskaren inguruan egiten ari diren hainbat diagnosik eta arlo honetan lanean ari diren hainbat adituk, beste Euskaltzaindiaren babespean garatu den euskaren gogo eta egune egitasmoak, ondala hilabete batzu gainera ponentzia bat atara eban, da onbidatzen zaitu, edo gomendatzen dizuete ponentzia hori irakurtzera, en la soka de Durango egongo da, salgai, segurazki bai, Euskaltzaindiako postuan, ezta? Eta badatoz aditu guztiak esaten momentu klabe bat bizi dugula, ezta? Bidegurutze batean aurkitzen garela, eta hori Jon eta Sonia oso beste egunean begon zineten Kikeren hitzaldian, eta berape hori aipatzen eban, ezta? Inoiz baino hiztun gehiago deko guzela, baina erabileraren kurba hori estankatu einakul, ezta? Da mundu globalizatu batean bizi garela, kontsumo ohiturak aldatu dira, eta zer esanik ez Euskal Herria eta Euskal Gizarte azkenengo 40 urteetan zelan aldatu da, ez? Eta horrek eramaten gaituela, norabidea aldatzera, ez? Eta horra aipatutako ponentzia hortan bezaten du, orain arte egin duguna egiten ezin dugula jarraitu. Erronka berriak eta potoloak deko guzela aurretik. Eta hizkuntza politika osoa errebisatu behar dugule. Eta norbanakoak euskalduntzera baino, eremuak euskalduntzerako bideak eta politikak ipini behar duguzela martxan. Ponentzia honek ere jartzen ditu lau jauzi. Lau jauzi eta, gero pauso batzu pai. Lau jauzi hauek dira lan mundua, hezkuntza, eta okike bai paratzen zeban, euskera irakasteari utzi eta helburu izan barko litzatekela, hiztun aktiboak bilatzea edo helburu hori izan barko litzatekela. Hezkuntza munduan zornotzan badago honen inguruan mobilizazio bat, igeko eskola ezberdinak elkartzen ari dira, eta hor bago zaretxe bat, usatu udaletik hori babestu eta bultzatu beharko geunkena. Beste bat izango litzateke aurre eta gazteen aizialdia, eta hor esate zigun egia esan da, zornotzan nahiko ondo geundela, datuen arabera, gazteen aizialdien, datu horren arabera. Baina gero hori kale erabileran ezela isladatzen. Eta hor, ikusi beharko geunkela zindan arazoa. Beste punto garrantzitsu bat ipite zuena da, edabideak. Askotan, eta ematen die, ponentzia honetan bere biziko garrantzia ematen die, eskualdeko eta tokiko edabideak erreferente bihurtzeko estrategiari. Eta argi dago euskerak, eskala handian, edabidea handien aurrean, desabantaia itxela deko guzela, ezta? Baina eskualdeko eskalan, lidergoa eta bentsa presentzia esanguratzua izateko aukera dekola ikusten da, ezta? Eta estrategia honek proposatzen duena da, eskualdetan inpaktu handiko multimedia taldeak babestea, bultzatzea edo sortzea. Bai, telebista bidez, irratia, internet, sare sozialak eta papela. Eta hemen, ona helduta, zoriontzekoa da eta eskertzekoa da, eta holan helarezi genien bebai, oraintxe 23 urte egin, eta 1000. alea argitaratu duen, Anboto edabideak egiten duen lana, eta euskaren normalizazioari egiten dio ekarpena. Eta mendik zoriontzea, gertuko informazio euskera utzean eskeniz, eta eskualdeko
edabide referente bat, ez, bihurtu jaku. Baina txanponaren beste aldean, dugu herrian dugun edabide bat, non euskerazko lehen hitza aurkitzeko 8. horrira joan behar dugun. Eta aldizkari osoan euskaren presentzia 2 orrialdetara mugatzen den. Eta aipatutako estrategiari jarraituz, udalari ere uste dugu hor eragitea badagokiola. Are gehiago udalak aldizkarien edukien partke aktibo dan enean. Aipatu lau jauzi horietan eragiteko da aktibatuta dauden eragileak bultzatzeko udaleak apostu politiko sendo eta ausartak behar dugu. Behar dugu lidergo bat, udaletik. Eta babesa ez da termino ekonomikoetan bakarrik, bebai, ematen. Ekonomikoetan bebai, baina beste babes mota batzu behar dira. Eta ezin ditugu, orain dela gutxi ikusegun adibide bat jartzearren, kale espazioen ordenantzan egin zenuten bezala, normalkuntzaren mesedetan proposatutako hizkuntz irizpideak txertatzeari uko egin. Esan bezala, ausardiaz jokatu eta adostasun politiko berrietara heltzeko momentua da. Ez gauzelako beste 10 aldi bat edo beste 10 hamarkada bat galtzeko moduan. Egia da, ponentzian aipatzen diren jauzi eta pauso horietako batzuk eta ekimen batzu badauzela udalaren euskera sustatzeko planea jasota dauzela, beste batzuk ez, batzu badauz jasota, eta uste dugu horretik dokumentu hau bizia izan behar dauela, da irekia izan behar dela, eta bertan jasotakoa nola ez, betetzeko ardura eta baliabideak horretarako jarri behar direla. Gero beste konpromiso bat, edo aipatu dozuna, irakurri dozuna, jo, onda izan da, arduradun politikoa gainerakoen aurrean eredu izateko konpromiso hartzen dugu. Baita bitartekoa jartzeko ere, denon hizkuntza eskubideak bermatuta egon daitezen. Gure partetik, zalantzarik ez izan konpromiso hori hartzen dugula. Denon hizkuntza eskubideak bermatzean aldeko borrokan jarraitzarena. Eta horretarako, gure esku dauden bitartekoak jartzearena. Hizkuntza politikaren oinarria baita Euskal Herritarrei aitortzea funtzio guztietan 2 hizkuntzetan aritzeko eskubidea. Eskubide hori aitortzeaz gain bermatu egin behar da eskubide hori. Badira aste batzu Jon, zurekin bildu ginela. Etxe bilduko ordezkari bi zurekin bildu zirela eta udal gobernu hau hizkuntza eskubideak urratzen ari dela eta neurriak hartzen itzan eskatu genizun. Alde batetik, jardun politikoan ari garenon hizkuntza eskubideak. Eta ugaria dira adibideak, batzordetan ematen den informazioa, adibidez zarataen ekintza plana ukidu gaztelania utzean, oindala gutxi, sobre irekierak, ordenantza berri baten onarpena bozkatzera ere eraman gintu zuen, soilik espainierazko bertsioa geneukala, euskarazkoa egin gabea zegoelarik. Horrelako egoera baten aurrean, aukera auki zenuen Jon, karguak ezigitzen ditun arduraz eta liderguz jokatu, eta parte zaren udal gobernuari horrelako urraketarik ez burutzeko exigitzeko. Eta zuk, Alicia, gaur, zure hizkuntza eskubideak aldarrikatuz, esan duzu, ezetz bozkatuko duzula, eta arrazoitu duzu, eta eskertuko ginizun, momentu aretan, gure hizkuntza eskubideak urratu ez zirenean, zuk ere berdin, jokatu izan bazendu, eta gure hizkuntza eskubideen alde jokatu izan bazendu. Edo zure hizkuntza eskubideak guren gaineti daude. Herritarren hizkuntza eskubideak bermatzaen arira Euskaren sustapenerako ekintza planean ondorangoa jasota dago. Udalak herritarrei begira antolatzen dituen informazio saio guztietan, udalaren erabilera plana jendaurreko ekitaldiei buruz jasotzen duena betetzea. Hau da, euskera lehenestea, edo ekitaldi 2 deitzea. Lehenengo euskeraz eta bigarrena gaztelaniaz. Haure, udal gobernu honek ez du betetzen. Denboran atzera asko joan bagabe, ordeko guaporen gaineko informazio saioa gaztelaniaz, aipatutako zarataren ekintza planen gaineko saioare gaztelaniaz aurreikusita zegoen, esan inor etorri, baina gaztelaniaz ikusita zegoen. Eta esan bezala guztionen inguruko, gure ezinegona adiarazi genizuen Jon. Euskaren sustapenerako ekintza planean, ere beste haure jasota dago. Euskaren bizi berretzen aldeko konpromisoa indartu. Arduradun politikoari dagokion lidergo instituzionalaz baliatzea gainerakoen aurrean eredu izeteko. Arduradunek lidergoa hartzea erabilera planeko helburuak bete daitezen. Udalak erabilera plana kudeatzeko sistema egituratua osatzea, udalaren kudeak eta orokorrean txertatua eta erabekitzeko almena duena. Zeharkakoa, arlo desberdinetako arduradun politikoz eta teknikariz osatua eta operatiboa izango dena. Ez dugu zalantzan jartzen,
euskararekiko zure konpromiso pertsonala, baina bai, euskaren arloko arduradun politikoa izanik, euskaren aldeko politika bultzatzeko beharrezkoa den zure lidergo politiko instituzionala. Euskarak behar duen lidergo instituzionalak, aipatutako hizkuntza eskubideen urraketen aurrean, irmotasunez jokatzea dakar. Lidergoa ez baita korrikako lekutkoa eramatea, edo gaurko irakurketa egitea, edo eta euskaren eguneko ekintzaren bateko argazkiren batean agertzea. Lidergoa ekintzetan neurtzen da, eta alderdikerien gainetik arduraz jokatzea. Gustatuko litzaiguke, erratuta gaudela erakutsiko bazen igute, eta aipatutako politikak eta konpromisoak egi bihurtuko bazen dituzte. Euskaren normalizazioarako bidea jorratzen ariko ginateke eta. Eta hor, beti izango gaituzu eta bide lagun. Besterik ez. Eskerrik asko gaizka. Aurrekontuen lantalde ero landu dozuen onartean zu esariela egon. Dauz, gure apostu hizkuntzaren alde, gure hizkuntzaren alde oso argia da. Eta de hecho, 2025erako hanbotok jasotzen deben diru laguntza, igo eginda 3 milioi eurotan. Eta eskualdeko beste medio bat diruz lagunduko dugu 15.000 eurogaz. Apostu argia da. Udal gobernu honena. Eskerrik asko. Nik eman ditudan datua dira errealak, tangibleak, eta danok ikusi ditugunak. Bai, eta oso ondo, eta ez dugu zalantzan ipinten. Eta zoriontzen du, baina ez dira nahikoak. Eta, baina zuk esango diazu non egon naizen ni eta non ez naizen egon? Bueno, eskatuko notzun, errespetu pizka bat. Nik errespetu oso adierazena. Ez dekozu paternalismoa eta autoritarismoa, hori dago. Eta kondescendentzia, astu jatzu. Bai, gaizka, nik beste gunean komentatu dituzun gauza askotan zurekin nago eta bilerakin gedu, baina edot komentatu be horretan gaudela, osea, aztertu egin dugula beste urtetan eta orain eukin dugu zandatuak euskararen erabilen inguruan, euskararen zerbitzuan bagabiltz be pausuak emoten, bikain ziurtagiriare inguruan be ustegu behor jauzia egiteko lagunduko digula, eta baudera pausuak emoten, eta joango naz komentatzen zuei iritatasun batzordetan, zertan gabie. Bikain ziurtagiria, hizkuntza eskubideak errespetatzen ez diren udal batean. Mesedez, hankak lurrean. Lehen komentatu duzu jauziaren inguruan etare, nibe horretan nago, jauzi bat behar dugura, eta Kika Monarrizek argitzi eban, ezagutza jadekogu maila guztietan udal barruan bebai ezagutza maila handi batek handen, eta orain salto bat egin behar dugu. Eta guk horretan gabiz bebai, eta uste dugu bikainek lagundu aldauela horrelako salto bat egitea. Beste gauza batzu bebai egin beharko direla argi dekot. Baina horretan be pausuak emoten ari garela argi daukat. Eta horrengo iritatasun batzordetan eta komentatzen jarraituko dugu. Bale, eskerrik asko. Mila eskarrian. Bai, aurrekontua aipatu duzu. Eta aurrekontuan gaizka ez dago. Izako nahiko deko. Aztertzen beste hainbat gauza udal honetakoak. Baina irakurriko ditut, momentu honetan Euskaren inguruen dauzen, eta uste lehen aipatu indotela, hitzartzean. Aldizkariak, beste argitalpen, bulego bat, materiala prentsa aldizkariak, 5 euro. Euskal hainbat gastu argitalpena publizitatea eta propaganda, 9.000 eta 500, aipatu duzu. Nik ez aipatu. Partia darnestat, esan dut dauzela diru laguntza izendunen artean dauz hiru. Bai, horrek, bale. Bero, gero, zertan gartzaten duten dugu, jarduera soziokulturalak, 26.800. Kanpoko enpresa kontratu soziokulturalak, 81.000 euro. Kanpoko enpresa azterketa talantenikoak, 51.000. Transferentzia arruntak enpresei 29, eta transferentzia arruntak familiei 6.000. Badago programarik hemen, badago sustatu hemen programa bat, euskara bultzatzeko, eta euskara indartzeko. Nik hemen ez dut ikusten, eta ez dugu ikusi. Horregaitik, aurrekontuaren hitzartzean, salatu edo argitara emon dugu. Ez da dana, euskara ez da gaizkak ondo aipatu du moduen gauza soziokulturalak eta folklorea. Hemen aurrepasu gehiago eman behar diren, programak behar ditugu. Eta hemen horretan ez da gartzen. Beste barik, argi da aurrekontue, hemen dago. Koldo. Ander,
gaizka esaten dozunan hizkuntza eskubideak urratzen direla, eta Ander, esaten dozunan euskarazko proiekturik ez dagoela, udalonek, eta pleno hau adibide da. Euskaraz hitz egiten dugu, eta hori, esango nuke Bizkaian, ez da hain normala. Komisioak euskaraz egiten dira. Lantaldeak, edo barruko lantaldeak, euskaraz egiten dugu. Zelaitako programazio guztia euskaraz egiten da. Aretoaren programazioaren parte handi bat euskaraz egiten da. Kirolean egiten den eskaintza guztia euskaraz egiten da. Elkarte kultural eta kirol elkarte eta bestelako elkarte egiten da bena, behintzat eskatu egiten jake eta euskaraz egiten da. Eskolekin egiten diren laguntzak, eskoletan diru laguntza, eskoletan egiten den ekintza guzti hori euskaraz egiteko bideratzen dira. Beraz, ez dut uste justoa nik esatia, euskaren alde ez dugunik ez ere egiten. Beste gauza bada, eta horretan danok egongo gara doz, badago lan egin, evidentemente. Eta erronkak, oindala 30 urtekoak baino, beste batzuk izango direla. Eta hiritartasun komisioan esan dugu, seguramente, eta danon artien erronka horrei erantzun egin beharko jakela. Etorkinak aipatu dugu askotan, etorkinekin baduko programa txiki bat, seguramente hasi beharko dana. Baina uste dut ez dela justua esatea, herri honek ez dauela euskera arloan, jardura kultura sozialean edo kirolean, euskera ez dauela lantzen, hori ez da egia. Eta uste dut, udaltzeko teknikariak, bai arreta zerbitzuetan eta zerbitzu guztietan euskeraz egiten daben lehen arreta hori, behintzat aldarrikatzeko dela eta esateko dela. Baina nik eman dizkizudan adibide horrek, errealak dira edo ez dira errealak? Bai, baina nik eman dutzudazen adibide honek erreala dira edo ez dira errealak. Hau gertatu da, ni deskrebatu zen gauzanek gertatu da udalonek, gertatu dira edo ez dira gertatu. Koldo, zaidazu, egia zaidazu, hemen deskribatu ditudan adibide pila baten banditut. Hau gertatu da edo ez da gertatu? Edo ni nabil asmatzen? Ale bateri buruz ibileko zara, ez? Ze 8. horri arte euskerazko hitz bat topet hori bazkena. Baina bestietan? Esan zera, esan datu zehatza. 4. horritik, 3. Eskerrik asko, gaizka. Bakartu, eta nabardura batzuk zeni batzorde horretan banago zu Gaskoldo, eta hitz egiten dugunean ikastaroen inguruan, danak euskera hutzean ez dira eskaintzen. Egin izan dezagun. Askotan hitz egin dugu, hitz egin gendun batzuk adibidez nagusin aretoan hori ez. Eta gero, komentatu gendun baita ere, hemen zelaietan ematen diren ikastaroetan, batzuk euskeraz eta erderaz eta ze arazo geneukan, hori da, erderara joerarako batzutan elebidunez ematen direla eta ez direla ematen. Orduan, euskeraz ematen direla guztiak ez da egia. Segu, sarritan hori esan dugu, hau kontatu dozkue, hau da, eta egunerotekotasunean, eta horretan ez gara sartuko. Ze sartu algara. Baina nik uste dut gaur momentua dela, atara dugu, eta da euskararen eguna, eta egin dezagun danon artean. Baina nabardurak nabardura. Eta gero beste bat, Hitz egiten dugunean edabidei buruz, goazen tokikoetara. Ondo dago laguntzea, Durangaldean eta hainbat gauza egiteko. Goazen herrik. Eskualde mailan. Eta eskualde maila da herri maila ere. Eta goazten gara herri mailatik. Eta udalak diru laguntzaz hornitzen ditu gauza batzuk. Eta begiratu beharko litzateke ze hori sarritan esan dugu, sarritan eta ez bakarri legealdi honetan, komentatu gendun, euskera ezin dala, txistu eta panderoarekin eta bakarrik kulturarekin doazen gaiak. Zergaitik, ematen duela gai potoloak erdera hutsean izan behar direla, eta besteak euskeraz. Eta sarri, eta joaten bagara, eta pisuz, eta kentzen baditu bakarrik udalak azkenean behartuta argazki joaten bagara zenbat hitz kopuru, euskera galtzaile. Eta diruz lagunduta dago euskeraren sustapenerako ere. Orduan, aurrera pausak eman behar ditugula, bai. Eta danon artean egin behar ditugula, bai. Argi dago. Baina onartu dezagun, zer ez dugun ondo egiten ere. Ze hortik hasiko da gure hobekuntza. Onartzen dugunean, zer ez dugun ondo egiten eta aurrera pausoak emateko. Orduan, hasiko gara hobetzen. Onartzen ditugunean gure gabeziak. Eta ematen duenez ez gara kapasak.
Anartz. Bai, egun onden hori. Zuek bestozu egiten dana euskeraz. Datu bat, geur, itxan, geur aurkeztu duzun bozinoa erdera utxean izen da. Eta ez tozu esan piperripez. Piperripez ez tozu esan. Danak isilik. Erdera utxean izen da. Hor da. Eta beste bat barkatu, ez bego neun hau erbetan. Eta zuen bozera maiak nahi da benien danok ulertzi erderaz adierazi da pleno honetan. Pleno honetan. Eta legealdi honetan. Urratu, bai. Barkatu, Anartz, mozinoan inguruen, nik sartu neuen mozinoa, eta gero urek hartu dute, ze mozinoa euren asan, Mozinoa sartu zen, bai, guk sartzen dugu, guk sartzen dugu pentsionistan izenean sartu ginen elebidunez, euskaraz eta gazteleraz. Gero hartu dutenean hitza, bai, hartu dugunean hitza, gazteleraz izan da, baina hori guri ezin jaku parkatuen hartz, itzi bukatzen mesedez, bale, bai? Baina, ezke eurek ez dire, ez da administrazioa, ez da instituzio bat, eurek, nik, bai, baina guk mozioa sartu dugu euskaraz eta gazteleraz, gero hitza hartu dutenean, zilegitasun guztiagaz hitz egin aldute. Eta gu, administraziora zuzentzen garenan Anartz, gure oso salbuespen gitzitan, orain ezin dutxutaz esan buruz. Baina beti gure parte hartzea beti da euskaraz, eta beti exigitu dugu eta galdatu dugu gure parte hartzea euskaraz izatea. Ordan, nik uste dut horretan Anartz, bai, esan nahi dut, kalera begira, gero beste gauza bada Anartz, jendeari zuzentzen gatzaizkionean, erabiltzea bai euskara edo bai gaztelera. Azteko pleno honetan ez dagoelako pinganillos, bermatuta denek itzultzailea izatea. Ordan, normala da nik norbaitek euskaraz ez baldin badu ulertzen eta herritarrak diren heinean, normala da nik gaztelera nahi baldin badut eta beraiekiko deferentzia moduan gaztelerara jotzea. Hori gauza bada, eta gero beste gauza bada administrazioaren baitan zein den nire hizkuntza. Eta zein den hizkuntzarekiko erabiltzen dudan lidergoa. Hori, beste barik. Bego, lasai, ez ezarratu. Ni bakarrik... Arrazoia Anartzen nire tonoa beti da bardina. Ez da zerretzen dauelako. Baizik eta nahi dut kontestualizatu. Ni bakarrik emon dut datu konkretu egia dana. Eskerrik asko. Baina denok dekogu hizkuntza eskubide hori da. Gauza desberdina dira. Gauza bada, zuk momentu jakin batean autu bat egitea euskeraz edo erderaz egiteko, eta baina horrek ez deko zer ikusirik hizkuntza eskubideekin. Zuk egiten duzun autu bat momentu jakin batean. Zure hizkuntza eskubidea errespetatzea beste bada, beste gauza bada. Bueno, orduen begiratu zaitezte aportzu. Baina, Koldo, noz ez dugu erabiliguk euskara, maila instituzionalean, esan nahi dut koherentzia aldetik, Bego, nina ze, horretan, enoa la kritika horretara, niri behintzet, arrara bainatana da, uste badugu euskerea badala, danok eurrera pauso bat emon, eta alkarren arteko akordio batera itxi, eta hortik eurrera pauso batzuk emoteko leku hori bada, gaizkaren diskursoa beste kontu batetik joan da. Egurra emotera joan da. Orduan, euskera uste badugu politikatik atara behar dugula, gaizkaren eta parkatu gaizka ez txartu hartu mesedez, diskursoa egotera joan da. Nik benetan uste dut, eta Jonek esan da, seguramente udalonek hankasartze batzuk beti ukingo dauz, eta hori uste dut, guzteo ez naturala izen aldala, normala, bizitza holan da. Baina uste dut, adoz bagagoz danok, euskeran aldien, badeko guzela aurrera pauso batzeko moteko, eta alde egon, batera egin aldugu lanan hau, geratu daitezen horreaz, baina ez egurre motiagaz. Koldo, parkatu, segundo bat, baina ez badozu autokritikarik egiten, maigaineratzen, euskeraren inguruan maigaineratzen datzu esan, arazoen inguruan, eta gainera espaldin badozu ez onartzen, zelan egingo dugu alkarrekin, ez pareda baten kontra jotzea moduan da, bai, esan, jonen gara jo, hau ikusten dugu, hau da, eta geroz badugu ikusten aurrera pautzorik zer egingo dugu, salatu, ez dugu, bestuzak geratzen, eta adozuk Koldo, adozuk esan dozunagaz, eta gu prest, baina autokritika batetik hasi behar da. Baina egiten dugu, hiritartasun komisioan zauzinek badakizue, konturatu ginenean, nagusien areto horretan, asko erdera zegoazela, guk behartan segiduan deitu den dezagun, hau ezin da barriro pasatu. Konturatu ginalako, horrelangoak gertatzen dira, Gustavo edo Gustavo gertatzen direlako. Orduan, autokritika bai egiten dugu. Eta hori holan da, eta gauzak badeko guzobetzeko. Eta isilduko nazo, parkatu.
Eskerrik asko. Parkatu joan Aliziari mongo dutzetitza. Parkatu gaizka. Ez que esan duzu egurremon edo kritika bat. Baina kritika bat, koldo, baina dokumentu baten oinarrituta. Hori esan ditudan gauzak dokumentu baten jasota dauz, Hombre, bada, dokumentu hartzea eta realitatea kontrastatzea. Dokumentu baten jasota dagoena, hitzez jasota dagoena, zen izan barko litzateken udal honen jarduera, jasota dago dokumentu batean, eta hori kontrastatzea errealitatearekin. Eta hori azalaraztea. Hori egurre emotea da? Bale, egurre emotea bada, egurre emotea da. Kritika egitea da? Kritika egitea da, ez dakit, hartu nahi duzu modua. Baina esan dutzute, Ojala, erratute bagauz, eta gauza guztionek esaten duguzena, bideratzen badire, eta horrerantzan, halako kritikarik egin behar ez izatea. Ze hor, esan dugu moduen, bide lagun izango gaituzu eta elkarrekin joango gara. Alicia, mesedez? Bai, eskerrik asko. Itxaso, no voy a entrar para nada, no es la intención. Pero lo que has dicho del Nagusi, yo siempre os digo aquí, ¿no? Allí lo utilizamos, yo soy usuaria, lo utilizamos muchas personas mayores, y mayormente no sabemos euskera. Entonces, solo quería decir esto, esa puntualización, ¿vale? Luego, otra cosita, que nosotros desde el Partido Socialista siempre hemos mostrado nuestro apoyo al euskera, solo faltaría, Vamos, y cada día más, de verdad, yo creo. Jo, Gaizka, no hagas así, Mercedes, porque de verdad me duele, Me duele, ¿vale? Mira, y he hecho un esfuerzo que no sé si está bien o mal, Pero bueno. Euskarare nire laguntza guztia eman nahi dut. Zindut egin behar dugu eta horretan ari gara. Egunero da Euskararen egunera. Bai, eskerrik asko, Alicia. Eskerrik asko, Alicia, baina ez dugu holan emozionala eraban behar. Zuk egin behar duzuna da, zure hizkuntza eskubideak aldarrikatu. Eta guk, aldarrikatu behar duguz, gure hizkuntza eskubideak. Eta udalak, jarri ditzala, zuk ez dugu zertan momentu txarra basatu behar, baina gupez. Bai? Eta udalak jarri beharko dauz, bermeak eta neurriak, zu horrela sentitzeko, eta gu horrela sentitzeko, momentu jakin batean. Eskerrik asko, Gaizka. Honegaz, erikusirik eta lehen hartu nahi neuen hitza, ontara sartu horretik zezeukon gainera euskararen asunto honekin inolako loturarik. Eskatu deu publikoan, uste dut Josunek, eskatu deu hitza, eta suposatzen dut izango zala aurrekoarekin lotuta, eta esan dozu erreguta galdera, baina bueno, eta buruz nau esaten, ez dakit erreglamendua buruz, baina 25. artikuluak esaten deu, eskatzen baldin badute hasieratik parte hartzea, jorratzen ari dan gaian inguruko parte hartze hori izan behar dela momentuan bertan eta osoko bilkuraren baitan, eta ez erregu eta galderetan. Orduan, nik ez dakit komenidan, itzi aurretik ez dakit euren parte hartzea plenoaren baitan egitea, edo ez. Eta igual oker nago artikulan, porque nago memoriaz esaten, baina badago artikulo bat erreglamenduan, eta uste dut 25. dala, parte hartzea danean, eta eskatzen danean baimena parte hartzeko osoko bilkuraren baitan, parte hartze hori bermatu behar dela osoko bilkuraren baitan, eta ez erreguta galderetan. Eta hori izan bakarrik nahi nagoena esan, euskarako asunto honetan sartu horretik, baina ez dozte zuitzi, ze pentsa duzu itzen dela euskarako, bai joan azela esaten euskararen, baina ez da horrekin. Eskerrik asko, bego. Aizbe, argitu aldozu mesedez gertatu dana, dano jakin gainean egoteko, da Iñaki Beobidek eskatu etxe Aizbeari irakurtzea mozinoa, horra arazo barik, adirazi gara eta bai, berak horregaitik esatzen berari, beste talde politiko guzti galdetuta, danok onartu dugu, danok egon gara ados, eta horregaitik eskatu etxe Iñaki irakurtzeko mozinoa. Nik usteot, hemendik aurrera jarraituzuk, baina... Bai, gai zerrendari buruz hitz egin nahi dutenean, egin dugun moduan egin alda. Bai, gero partaidetza orokorrak gai zerrendatik kanpo dauzenean batzarra amaitu ostean egiten da. Eskakintasunetik, naiz eta izen jorratu dan gai horren inguruko nondik norakoak? Bai. Bai, beti erregu eta galderetan. Bai, ez, erregu eta galderetan ez. Bukatzen danean dinot publikoak parte hartzen. Hori bai. Eskarrik. Bueno, bukatu.
mondozku zuenez bai, jazta. Eta ez, gauzatxua komentatu zuen, Ester. Onartzekoa da, gure iritzie ez partekatzea, eta gure laniteko modue ez gustatzea. Guri zurea be gustatu ez jakun moduen, ez da? Baina uste dut arriskutsua edala gure lana zalantzan jartzea. Eta hori da, egin behar ez genkun gauza bat. Eta arriskutsua iruditzen jaku bai, denbora guztian, teknikarien lana goraipatzen ibili eta gurera politikariena gutxi esten ibiltzea. Are gehiago, nahiko devaluatuta edo nahiko desprestigiatuta dagoenean gure lana. Eta arriskutsua aldi berean, azkenen bota duzuna bumeran baten moduan bueltan etorri aldatzu edo zen momentuan. Orduan eskatzen dutzugu, desadostasuna bai, ez gustatzea gure lan modua bai, baina gure lana ez ipintzea zalantzan, guk zurea ipinten ez dugu moduen. Besterik ez. Eskerrik asko gaizka. Bueno, erantzun ningo dut. Irakurri dudan edo prestatu dugun interbentzioan nahi gendune esan da, ez dugu zalantzan jartzen zuen lana, edo atzetik prestatu dozuena, edo bai esan nahi dugune da, udalari ez duzuela helarazi, beran momentuen, edo gai izan garenean aurrekontuan sartzeko momentuen. Egi da, azkenengo batzordean esan zenduen zela titular batzuk, baina esan duten moduen, hau urte osoko lana da, eta ideia bat edo proiektu bat lantzen basabizie, jakinin behar da, zenbatekoa, zelan aurrera eroan, eta garrantzitsuena, zer kendu hori sartzeko. Osa, bakarrik gauzak bota, azkenengo momentuen, ja, diktaminatzeko gauzenean, ez dugu albidetzen sartu alizete. Horreri erantzun dutzu handarrek. Nahi dutena da hori, mesedez ez jartzea zalantzan, ez gurea, ez guk zuen lana be zalantzan ipinten ez dugun moduen. Aparkatu Isidoro. Galderak eta erreguek, noiz? Horretan gauz. Horretan gauz, Bueno, orduen, azkeneko atan, nik pasan azkeneko plenuan eskatu nuen Eduardo Biligenek pasatu zan arazoa. Dazuk erantzun doztezun, datorren plenora adieraztuko zaizu idatziz. Bukatu da, ez dut hartu erantzunik. Bai, bidezkoa izeteko, eta hemendi pasau gara begok helarazia bezenean pleno honetara galderak, erantzunekoa izango zan urrengoko pleno oikoan. Nik eskartuko neutzuen, esan baino harina hau, izenik eta pertsona kasu konkreturik pleno honetara ez ekartzea. Ze bakoitzak deko bere intimidade eskubideak, eta uste dut ez dela bidezkoa pertsona konkretuei buruz hitz egiteko. Ados basauz, Soniak erantzungo dutzu eta emongo dutuz esan beharreko azalpenak. Venga. Bai, Isidoro, alan dabe, bidaliko jatzu idatziz txosten bat prestatu dana teknikariagaitik. Alan dabe, zuk bai komentatzen zenituen hainbat galdera, eta galdera horietan, ni pentsetan dut, nasketa pizkatxo bat ere eukin zenuela, ez dakite ordenagailuak irakurtzerakoan edo, itxekiten zenuen del reglamento, variante de alivio. Variante de aliviok, zaintzailentzako atxeden aldia, osea, da zaintzailentzat egiten den atxeden aldia, ez pertsona konkretuaren txat, ez gaizoaren txat. Orduan, variante de alivio, kasu honetan, ez litzateke konponbidea izango, ez zelako eskatzen zena. Bestalde, komentatzen zenuen beste galdera bat, 80 urteko pertsona batek ez duela behar aldundiaren gradua edo azterketa pasatzea. Eta bai, horrela da, baina bai teknikari bate, osea, bai gizarte langile baten balorazioa behar daun momentu guztietan. Eta gero komentatzen zenuen, larrialdi egoerak zenbat tratatu dien Zornotzan. Larrialdi egoerak ailegaten dire, ertxantzagandik, ailegatzen dire bizilagunen batek laguntza behar duelako, eta larrialdi egoera bat, informe horretan ikusiko duzun moduen, ez da nik momentu konkretu batean behar baldin badut eta sare bat badaukat inguruan, hori ez da larrialdi egoera bat. Eta hori dago reglamentuan adierazita ere. Orduan, kasuak kasuko tratatu behar dira, eta bai egia da,
aztertzen ari garela, eta horretarako dago orain momentu honetan lanketa bat egiten gaude, larrialdi egoera horiek lehenago aztertzea. Baina, karo, konkretatu behar dugu zeintzuk diran larrialdi egoerak, adibidez, sakera baldin badua pertsona bat, eta beraiek uste dute, ez dute zertan jakin behar larrialdi egoera baden edo ez, hori baloratu behar duena da gizarte langilea. Eta bai, egia da, plazoak batzuetan luzeagoak direla, beste batzuetan laburragoak, astero dago gizarte langile bat larrialdi egoera horiek aztertzeko, batzuetan, lehen komentatu duzuen bezala, onartzen dugu faioak, nik onartzen dut faioak egon daitezkela. Pertsona gara eta pertsona moduan faioak izaten ditugu. Kasu konkretu batean izan daiteke faioren bat egotea. Ez dut uste kasu honetan sistema guztiak faiatu duenik. Eta langileak bere lehengo egunean zalantzan jarri zen langileen lana, nik ez dut zalantzan jarriko langileen lana. Baina alan dabe informea helaraziko zaizu idatziz. Eskerrik asko. Bueno, a ver, claro que dara alibio da zaintzailentzako, da eskatu dutzun hori zaintzaile batek. Bertan da, zaintzaile da familiarra eta horretarako gobierno basko bere horra plantatzen dugu. Osea, que testu hortan hori, reglamentuen artikulu hori sartzen da. Eta, bueno, bestie, idatzi zipiniten ustezue, ez nago adozuk esan duzuen gauza batzu, baina ez dugu esango abotz bat beste baten aurka. Papelien onartu alba ditut, eta gero erantzungo dut hortaz. Baina aizpea, nik nahi nuke jakin ere legeak nola babesten deuen, edo babesten du kontzejal batek, holango eskari bat eiken deuenien, ze plazu dekoz, edo ze eskubidadeko. Nik orain dela 3 hilabete ere eskatu nuen Zornotzako jente nagusiak eta behartuak eta diputazioak laguntza emoten duena, prestazione ekonomika familiar horretanak, esan zenidaten emango baina nik oraindik ez ditut hartu. Ze plazu daukan nik edo ze erabaki daukan legeak, ze lan babesten hor edo... Daukat, babesik, badaukat, babesik. Isidoro parkatu, Mikel Egas egon zara, eta informazio hori helarazi jatzu, azaldu jatzu. Nok? Mikel Egas ez zara egon, Mikel Kerezetagaz? Ez, hortaz ez. Ni Mikel Egina azpadezen da zoan, baina joan beharko naz. Eta erantzun jatzu joan zaren bakoitzean. Ez eixo egizien. Azpadezen da zoan, baina Mikelek esan doztena, esango duzut orain? Oin dala 3 hilabete, 4 hilabete eskatu nion, eta esan zian, hemen asko taraten deurie, eta hobeto zeuk bilatzen badozu Bilduren, Bilboko diputazioko Bilboren diputadoa eskutik lortzen badozu. Hori esan dozten. Hombre, nik suposatzen dut Mikel Kerezetak emongo dutzule bere eskudekon informazioa. Eta beste erakunde batera jo behar badozu, esango dutzen nora jo. A ber, zuri izan izun, da zuk esan doztezun bai, eskatuko duguz datu guztiak eukingo duzuz. Ez, emongo dotzuz datuak dekoguzenak, nik ezin dut asmatu datuak. Baina nik eskatu nizun diputazio hori eskatzeko. Hori da, bueno, atako duzu turnungo plenorako ekarko dut hori azta begiratuko dut. Isidoro, baina diputazioak erabiltzen du sistema bat, hemen beste sistema bat erabiltzen dauri, eta batxotan talka egiten dauri batak bestearekin, eta hori uste dut Mikel Egas egin dozule berba behin baino gehiagotan. Ez, baina prestazione ekonomika familiar da eurena, nahi du jakin hori, nahi du jakin zenbat herritar, Zorrontzako herritarrat dagoz babestute, bertoko residentzietan, zenbat dagozen kola de espera, eta horre danak eskatu nizkizun, baina hori dago aztan. Isidoro, hori emondotzu, horre datu emondotzu, Sonia. Osea, buelta eta buelta eta buelta. Ez, no que emondozten nire horre datu. Gure badozu jakin... No izu emondoztezu. Isidoro, entzun. Beitu, Zornotzan dekoguz bat, 2, 3, 4, 5 residentzi. 5 residentzi horietatik, ez dakite esan alba ditudan izenak, residentzenak. Nik ezagutzen duaz danak esan. Bueno, residentzi horietan, momentu honetan, ez dago itxaron zerrendarik. Eta Zornotzako portxentaia, totalean 252
plaza daude residentzia guztietan, eta hemengoak, Zornotzakoak, 126 pertsona daude. Bueno, emon aldoztezuz idatziz datuek, Bai. Hori eskatu nuen, eta idatziz. Bai. Eta edo... Idatziz. Beitu, urrengo plenorako barik, nahi badauzu, nik direktamente pasatzen dotzu da zuri, eta pase. ez bai atxo inporta, niri igual errezago egiten jate horrela. Hemen berba haiti, baino, zuetan nire artian. Sonia, parkatu, Isidoro, ados basauz, eta ados basauzie, Mikeleren txostena, aldardi politiko guztiei helaraziko jatzue, baina ondo baderitxozue kasu partikular bata, eta ez dugu ekarriko plenora, horrengo plenora. Jasoko dozue danok erantzuna, txostena, eta, Hemen ez jata gauza bat argi eratu orduen. Sonia, sistemak faiatu du orduen pertsona honekin egoera honetan, ala esan duzu pertsona garela, eta... Bai, a ber, ez dut uste sistemak faiatu duenik. Hemen dago reglamento bat, eta reglamentoan agertzen dena bai eginda. Badaude kasu honetan, etorri ziran, ez dut nahi berbarik egin. Ez, reglamentoa jarraitu da, hori esan dezaket. Plazoa, igual, momentu batean plazoak luzeagoak izan diela, bai, egon ginen plazo, batxordetan esan dugu behin baino gehiagotan, murriztu genituen plazoak momentu batean, eta kasu oporretatik bueltan, barriro luzeagoak egin dira. Pasadan hilabetean, 10 egunetakoa izan zen, pasadan hilabetean ez aurrekoan, 10 egunetakoa izan zen, murriztu zen urrian 7 egunera, helburua da gero eta murritzagoa izatea plazo hori. Eta horretan ari dira, beraien agendak aztertzen ari dira, eta beraien agendak hobeto kudeatzen ari dira. Horretarako sistema berri bat antolatzen ari dira. Informatikakoekin ere lanketa bat egingo dute, eta helburua izan behar da gero eta lehenago. Baina ez da... Nire ustez ondo jokatu da, bego.